nintzen da, ordu bukatzen zen. Zikintza zuten pila bat, masusta biltzea Baina guk biltza genituen hori, zikintzen zutelako eta ez lan egitagatik. Eta batzuk zuzena jateko. Claro. Hori da, eta gero kriston tripako gorriak egon, zer unitxitenean eta bideo, gaitunak eramaten gindun, zaintzea etortzen zala gaixo gartzen ginenean, eta zezumena kalea masusta jasotzea, gaixo egon da. Eta gero tripako minoi, ba... Hori da. Horen beretan gaixo zaude. Claro. Horain eitzake badaukazu. Bueno, ikasi ditugu, gaur goizean hainbat gauza, ikasi dugu nola jakien fruta osasuntxoak edo bintzate temporadakoak aurkitzen. Baina frutuan egin. Asko gustatzen bere buruari harriak nola bota izkion. Asko gustatu zaite joera. Bueno, eta musikak beste musika kontu bat ere kartzekoa ginen, baina dagoenako 6 minutu besterik ez 8 berez Iker zuri emango dizut hitza zuzenean. Baldin badu besteak ematea, beste musika kontua, ez dakiz ardan eta... Biharko utziko dugu. Biharko utziko dugu. Gogokin utziko dugu entzulegoa. Bihar orduan hemen beharko dira bai jakiteko. Ni nahi nuela biharko gorda nirea. Bueno, venga, orduan ekarriko dugu Lander, zurea. Bai. Pena ez degula lortu musika hori ateratzea, baina bueno. Nik aterako dut, a ber, zuzenean jarriko dut mugikorra... Hasi. Esango dugu orduan jakiteko ja? Bale, eskenik uste, grazia jotzekala musika entzun da, gero esatea, baina... A ber, jarriko dute? Bueno, edo, bai. Hortxe. Mother of the Church and Queen of Peace. And may the blessing of Almighty God, the Father, and the Son, and the Holy Spirit come upon you and remain with you always. Amen. Festivalero, Ba, entzuten ere, esatu Rosalia edo Madonna zer dator. Oain ikusiko ezu. Bueno, hori izan. Osa, ez esan duzu, Rosalia edo Madonna? Baina, esategatik esan dute. Festivalera, ez du morre ulantagoetakoa, ez ditutela musika tope. Soinu elektronikoa. Hau kontuz dela paparen aurkezpena. Begira, agarritzen. Eliza modernizatu beste maila dela. Aurreko astean etxegin genuen. Eliza bai, bazegoela moja youtuber bat. Oain dituzte rabeak, bai. Egia da, trukona dela, agian nire sinazita dingo naiz, ez dakit, Horako ikusita, trukona da gazteria hurbiltzeko Elizara, baina... Holandan monarkia beti dago presente urtero egiten den elektronika festival handienean. Bai. Holandasentzako bakarrik den hortan, ibarek ilazoela bat, zegoela reservatua, bereientzako bakarrik. Baina, erreginak beti agertzen diran. Oiek bizilariak izaten dira, ez Holanda, oiek leku guztien izaten dira, parranda gustatzen zaie. Ez, baina, bueno, esan nahi dut, horregatik monarkia gerturatzeko modu bat izaten da, ura? Eta hemen, Eliza gerturatzeko egiten baldin badute. Begira, agian apur bat kontestuan jartzeagatik, eta bideoa hori esatera nintzen da, DJ Papa Guillerm. Da Eslovakian, momentuan itzuliko dute, Vatikanoak utzi zuela Eslovakiako Eliza batean rabe bat egiten, DJ Padre Guillermo honek honen musikarekin kristauek dantza egin zezaten. Eta kontua da, hasikeran entzun dugun, hizketan entzun dugun hori, da Leon aita santua, Leon 14. Aita santua, ikusten delako bideoan nola Elizaren aurrealdean, horrelako katedral bat, eszenatokia montatuta, rabe itxura duen eszenatoki bat, eta pantaila handi bat dauka, eta hasieran agertzen da Leon aita santua bera, horrelako speech bat ematen edo hitz egiten. Eta gero DJ-a Padre Guillem hau agertzen da habitoarekin eta... Baina agarritzen da. Sarrera epikoa geratzen da hori egia da. Bai. Baina esan dudanea Rosalia zuk ere sinistuko zen, Rosaliak aita santua erabiltzea bat batean. Bai, baina gauza atzo zaloak bializuela albisteta banekiela orduan. Horgatik egon isilik. Rosaliaren promo kampainan bat gehiago. Izan liteke, bai. Luxen sarrera bat. Zaren dukarritu gore apaiz bat egotea ere, horre DJ apaiz bat Rosaliaren kampaina, baina bueno... Ez, esan, atera duen diskarekin ez. Begira Iker bidaliko dizut. Ikusiko dut, lasai. Bueno, ez dakit, Elizak beti egiten ditu lako gozak beti egin izan ditu tarteka bentzen. Bueno, nik uste ondo dagoela, musika trukona dela, leku guztitan ere, jendean gana urbiltzeko, ez? Musika, sana dago, musika
eta kirola batez ere, omen dira bi kohesio elementu garrantzitsu eta jende erakartzeko erabiltzen direnak. Horregatik marka potolo guztiak musikan eta kirolan sartuta daudela. Ba, kontuz doin mundialean Vatikanoko taldearen aurkeztuko dutela, ez dakit, apaiz guztiak... Wow, oso nintzen zen, Hor badago pelikularen batean, enaiz gogoratuko zein den, baina badute irudia futbolean jokatzen zuten, edo ez dakit nola den, utzi ezazue. Pelikula bat, apaiz gaiak futbolan jokatzen. Hori da, zein da? Niri ez galdetu hori. Nire enaiz gogoratzen. Bai, badago, holako pelikula bat badago. Aurrako aita santua ere oso futbolzalea zen. Bai, oso. Oraingoa ez dakigu, musikazalea berro da. Estatu batu arraitzaki, auskalo. Ez dakit, honen inguruan hitz egin dezakegu, beste egun baten hitz egin beharko dugu, 30 segundo falta direlako 8:00-etarako, ari nintzen meloia zabaltzen zentzu gabe. Hemen utziko dugu gaurkoa, 20 segundu 8:00-etarako, egun onona izan eta bihar arte. Bihar arte. Informazioaren aria naiz irratian, Begi Lekuona. Egunon, goizeko 8:00 dira, ongi etorri naiz irratira. Belateko tunelaren bikoizketaren kostuek ustelkeriaren fokua Akziona enpresan jarri dute berriro ere. 8,5 milioi euroko gastu gehigarri onartu izanak zalaparta piztu du gobernu barneko alderdi guztietan eta oposizion ere. Salva Badiela, egunon. Egunon Pei eta egunon entzuleok, egoeraren larritasuna azpimarratu du Geroa Baiko Pablo Azkonak. Consideramos que es importante que nos expliquen por qué el departamento aceptó un sobrecoste de más del 10% en la obra de los túneles de Belate y es muy importante además que expliquen por qué desde el departamento el consejero explicó, faltando a la verdad, esos motivos que justificaban ese sobrecoste. Momentuz ez da txibite izan, gain kostu hauen inguruan bere iritzia eman duena Ainhoa Unzu FSNeko parlamentaria baizik. Que asumir responsabilidades políticas es ponerse al frente de las soluciones, que es precisamente lo único que está haciendo y como siempre ha hecho con Belate. Unzuk dio presta agertu direla irregulartasun horien aurrean erabakiak hartzeko eta hori ardura politikoa erakustearen baliokide dela. Lehendakaritzak egindako inkesta batek Eusko Alderdi Jeltzalea jotzen du garaile Araba, Bizkaia eta Gipuzkoan orain egingo balira hauteskundeak. Inkestaren arabera Jeltzalek 2 eserleku irabaziko lituzkete eta bi hauek, PSek eta PPek galdutako banatik etorriko lirateke. EH Bilduk berriz, dituen 27 hautetsiak mantenduko lituzte eta Sumar eta Voxek ere, ordezkari bat bakoitzak. EAJak baikortasunez jaso du Lakuako gobernuak egin duen inkesta Joseba Díaz Antxustegi legebiltzarkidearen esanetan, zaratatik urrundu eta herritarren kezka nagusiei erantzun izana saritu dute herritarrek. 2024ko martxoaren Reala eta PSG-ren arteko partida baino lehen, Anoeta bueltan ertzaintzaren foan pilota batek lepoan jozuela salatu du, 3. emakume batek 50 metro ingurura egin ziotela tiro ziurtatu du salaketa jarri duen emakumeak. Emakume hau Anoetatik gertu paseoan zebilen, 8:04 aldera Armerias plaza inguruan foan pilotakada batek jo zuenean 50 metroko inguruko distantziera ia lurrera bota zuela azaldu du, baina jantzita zeraman beroki lodiari esker oreka mantentzea lortu zuela eta hain zuzen ere berokian bertan geratu zitzaion jasota foan jaurtu gailu hori. Komisaldegira joan zenean bertan uzteko esan zioten arren emakumeak arekin gordeta edukitzea erabaki du orain arte. Kontu ekonomikoetan berriz, Besteila, Ela eta CIT sindikatuek dagoeneko hasi dituzte lanuzteak EHUko kampusetan, zehazki unibertsitatearen azpi finantzak eta salatzeko ostegunera bitarte jarraituko dute mobilizazioekin. Inigo Antepara. Estamos muy dolidos con las palabras que está teniendo el consejero, porque él es perfectamente conocedor de la situación de la universidad y nadie mejor que él como antiguo rector tendría que saber en la situación en la que estamos.
Sindikatuen arabera 2026rako aurrekontuetan igoera txiki bat dagoen arren, igoera hori unibertsitateen lege organikoak jasotzen duen barne produktu gordinaren 1%tik oso urrun dago eta inbertsio hori ez da nahikoa EHUk dituen beharrei aurre egiteko. Eta nazioarteari dagokienez Aita Mari Euskal Herrentza erreskate ontziak 26 lagun irten arazi ditu Mediterraneo hegoaldean uretatik Lampedusa uhartetik 40.000-ra. Horietatik 10 helduak ziren, 3 emakumeak eta 7 gizonezkoak, haurtxo bat eta 15 adingabe. 2025ko 17. eta azken erreskate misioa da, joan den ostegunean abiatu zen Valentziako Sagunt portutik. Ana Perez kidea entzungo dugu. Bueno, atara ginen hemen Saguntotik ostegunean eta ja gaur goizean 6:30 aldera edo ja lehenengo erreskatea gauzatu dugu. Eta Nicolas Madurok terrorismo psikologikoa egotzi dio Ameriketako Estatu Batuei eta PSUV alderdiko buruzagitza indartu du. Sol radiante, se fueron las nubes y en Venezuela reina la paz y la unión nacional. Paz y unión. Salatu duenez, 22 asteko terrorismo psikologikoa jasan dute. Hori bai, Maduroren esanetan baliagarriak izan dira miliziak behar duen moduan antolatu izan dituztelako. Eguraldia eta trafikoa naiz irratian. Errepidetan bada nabarmentzeko jazoerarik? Badirudi ez dagoela aparteko arazorik errepidetan pegi. Eguraldiari dagokienez esango dugu, egun euritsua izango dugula gaurko honetan Euskal Herrian. Xetasun guztiak, Ikerri Barruzeak. Kaskarretik hasiko da eguna astearte honetan, baina orduek aurrera ginala eguraldiak hobera egingo du. Egun sentian eta goizeko lehen orduetan fronte baten eraginez zerua hodeitsu egongo da eta euri zaparrada batzuk izango dira. Zaparradak mendebaldetik ekialdera mugituko dira, baina orokorrean ahulak izango dira eta ez da euri askorik espero. Gainera, eguerdi arratsaldeko lehen orduan frontea ekialdetik barrena aldenduko da, atertu egingo du eta azkar batean ostarte zabalak nagusituko dira lurralde osoan eta arratsalde partean orokorrean nahiko eguraldi eguzkitsua nagusituko da. Haizeak mendebaldetik joko du, tarteka bolada bizi batzuekin. Temperatura minimoek dezente egingo dute gora eta 1 eta 10 gradu bitartean errendituko dira. Maximoek aldiz behera egingo dute, goietan aire hotzagoa sartuko duelako. Kantauriar isurialdean 11 eta 13 gradu bitartean errendituko dira maximoak. Eta hego isurian 9 eta 10 gradu zazpi eta 10 gradu bitartean markatu. Temperatura freskoenak Araba eta Nafarroa erdian neurtuko dira. Altuenak aldiz kostaldean. Jarraizburua teknikan abenduak bida asteartea. EH Bildu Geroa Baik eta Zurekin Nafarroak erantzukizun politikoak argitzea eskatu diote Maria Txibite lehendakariari lurraldeko kontu hartzailetza nagusiak Belateko tunelak bikoizteko lanetan atzemandako 8,5 milioi euroko gainkostuaren ordainketa eteteagatik. Nafarroko parlamentuko mailaren eta bozeramalen batzordearen ostean, prentsaurrekora irten dira egoeraren larritasuna argiuzera, Pablo Azkona Geroa Baik ordezkari eta Carlos Guzmán Zurekin Nafarroakoa. Consideramos que es importante que nos expliquen por qué el departamento aceptó un sobrecoste de más del 10% en la obra de los túneles de Belate y es muy importante además que expliquen por qué desde el departamento el consejero explicó, faltando a la verdad, esos motivos que justificaban ese sobrecoste. Entendemos que tiene que ser la presidenta Txibite, tiene que ser el Partido Socialista quienes nos ofrezcan una respuesta. Gobernutik kanpo, EH Bilduko Lauraznalek, kontu hartzailetza nagusiak ebatzitako ondorioen larritasuna zoartarazi du eta gobernuaren kontakizuna zalantzan gelditu dela esan du. Testuinguru honetan, azalpenak berehala emateko eskatu dio honek ere Nafar gobernuari. 8,5 milioiko gainkostuen justifikazioari buruz gobernuak egindako errelatoa zalantzan jartzen da. Gobernuak gerora sortutako kausei eta kanpoko eskakizunei buruz hitz egiten zuen beti gainkostuak justifikatzeko. Eta hori zalantzan jartzen da hainbat teknikarik ikerketa batzordean egindako azken agerraldietan. Uste dugu Nafarroako gobernuko presidenteari dagokiola egoeraren larritasuna baloratzea. Dauden erantzukizun nabarmenak aztertzea, erantzukizun horiek politikoki nork hartu beharko lituzkeen, bere gain eta horren arabera
jardutea. Eskuin oposizioari dagokenez, Zerdan auziarekin lotu dute irregulartasun hau ere, UPNeko Javier Espartzak eta gobernuko buru gisa esan du, Maria Txibite guztiaren jakitun izan beharko zuela. Una colaboradora necesaria para que se haya desarrollado una trama de corrupción en Navarra. Y el tiempo nos dará la razón. Momentuz ez da Txibite izan gainkostu hauen inguruan bere iritzia manduena, Ainhoa Untzu PSNeko parlamentaria baizik. Que asumir responsabilidades políticas es ponerse al frente de las soluciones, que es precisamente lo único que está haciendo y como siempre ha hecho con Belate. Untzuk dio presta agertu direla irregulartasun horien aurrean erabakiak hartzeko eta hori ardura politikoa erakustaren baliokide dela. Eta lehendakaritzak eginiko inkesta batek Eusko Alderdi Jeltzalea jotzen du garaile, Araba, Bizkaia eta Gipuzkoan gaur hauteskundeak egingo balira. Astelehenean argitaratutako inkestaren arabera, jeltzalek 2 eserleku irabaziko lituzkete, jeltzalek hain zuzen, PSek eta PPek galdutako 2. EH Bilduk dituen 27 hautetxiak bere horretan mantenduko lituzke eta Sumar eta Voxek ordezkari bana, bat bakoitzak. Lander Martinez. Lehendakaritzak kalera dutako inkestak EAJari ematen dio garaipena orain egingo balira hauteskundeak. 2 ordezkari irabaziko lituzkete jeltzaleek legebiltzarrean 29 eserlekurekin. PSek eta PPek bera egingo luketen, lehenak 11 legebiltzarkide eta bigarrenak 6 legebiltzarkidearekin, ordezkari bat gutxiago alderdi bakoitzak. Bestalde, Euskal Herria Bilduk 2024ko emaitzak errepikatuko lituzke 27 ordezkarirekin. Vox eta Sumarren kasuan berriz eserleku bakar baldortuko luke alderdi bakoitzak soilik. Ekainean eginiko inkestak EAJ eta EH Bilduren arteko berdinketa 28 ordezkaritan finkatu zuen. Bi alderdiek gora egin dute inkestetan 6 hilabete eta gero, 29 ordezkari lortuko lituzke EAJak eta Euskal Herria Bilduk egun legebiltzarrean dituen 27 eserlekuak mantenduko lituzke. Inkestaren arabera, lurraldeka Araban eta Bizkaian EAJ izango litzake garaile. Gipuzkoan berriz, EH Bildu izango litzake eserleku gehien eskuratuko lituzkeen alderdia. EAJak baikortasunez jaso du Lakuako gobernuak egindako inkesta, Joseba Díaz Antxustegi legebiltzarkidaren esanetan zaratatik urrundu eta herritarren kezka nagusiei erantzun izan asaritu dute herritarrek. Isa sare sozialean esan du inkesta besterik ez dela publiko egin dena, baina indarra ematen diela bide berdinetik jarraitzeko EAJako bozeramailearentzat segurtasuna, etxebizitza eta osasuna dira herritarren kezka nagusia. Informazioaren aria. Goizeko 8 eta 11 2025 Palestinarrentzako urterik hilgarriena eta suntsitzaileena izan da 1967tik Israelgo hainbat gobernuz kanpoko erakundek egindako txostenaren arabera. Dokumentu honek atxiloketa administratiboak esan du hirukoiztu egin direla, Zisjordaniako kolonen indarkeriare areagotu dela eta gutxienez 98 heriotza Israelen zaintzapean, horietako asko torturen ondorioz. Plataforma deitzen da Israelgo estatuko 12 gobernuz kanpoko erakundek osatu duten koalizioa eta argitaratu duten azken inkestak dio indarkeriari dagokionaz 2025 izan dela urterik hilgarriena eta suntsigarriena Palestinar herriarentzat. 2025ean hildako palestinarren kopurua ia bikoiztu eginda, desplazamendua ia palestinar guztiei eragin die Gazan eta gero eta gehiagori Zisjordanian. Goseak heriotza masiboak eragin ditu eta lehen salbuespenezkotzat jotzen ziren bortxaketak errutinazko bihurtu dira. Ohartarazten da 2023tik aldaketa sakona detektatu dela gerraren izaeran eta Israelen kontrol mekanismoetan, baita Gazako eta Zisjordaniako palestinarrekiko politika zorrotzagoak aplikatzen direla ere. Txostenak gogorarazten du 2024ko maiatzean Israelek Gazan hildako palestinarren kopurua 36.000koa zela eta 2025ko urrirako berriz zifra 67.163 iristen zela 20.000 eur baino gehiago. Eta nabarmenduko dugu baita ere nazioarteko zigor auzitegiak bertako epaile eta fiskalek jasaten duten jazarpena salatu duela. Zehazki, Ameriketako Estatu Batuek epaitegiko 9 epaile eta fiskali zigorrak ezarri dizkio Israelen gerra krimenak ikertzeagatik.
Tomoko Akane nazioarteko zigor auzitegiko presidenteak salatu duenez, auzitegiko 6 epaile eta 3 fiskal narkotrafikatzaile eta terroristen mailan jarri dituzte. Akanek onartu du instituzioak aurrekaririk gabeko erasoak pairatu dituela Vladimir Putin eta Benjamin Netanyahuren aurkako atxilotzea aginduak ezarri zituenetik. Jo puntuan dauden epaile eta fiskalei dagokienez, beraien bizi pertsonala baldintzatuta gelditu dela berretsi du. Egoera horren adibide argia da Nicolas Guillu epailea, Le Monde egunkariak jakinarazi duenez, ezin du Google, Apple edo Amazon bezalako plataformarik erabili, ez da bere bankuko kontu eta txartelak ere. Hau, Ameriketako Estatu Batuak hartutako neurria da Benjamin Netanyahu eta Yoav Gallanten aurkako atxilotzea aginduengatik. Eta Ameriketako Estatu Batuen zigorpean den beste pertsona bat ere, bada, Francesca Albanese, Nazio Batuen erakundeko Palestinako lurralde okupatuetarako errelatore berezia gainera, jasoko du 2025 urteko Renekasin giza eskubideen saria, oinarrizko eskubideen eta nazioarteko zuzenbide humanitarioaren defentsan tinko lan egitegatik. Egoi Belategi. Aitorpen honekin epaimaiak bere ibilbide profesionala eta independentzia aintzat hartu eta baliotxina izan ditu. Epaimaiak adierazi duenez, legezkotasunaren, justiziaren eta giza duintasunaren printzipioek gidatuta okupazioak eta gatazkak eragindako pertsonen egoera ikusarazten lagundu du Albanesek eta bere posizio erabili du nazioarteko krimenen zigorgabetasuna salatzeko eta eskubide unibertsalak benetan errespetatu daitezen. Gaineratu dutenez, Palestinako lurralde okupatuetarako errelatore berezia da aurtengo sariduna egiarekiko eta pertsona ahulenen babesarekiko konpromisa duen giza eskubideen benetako defendatzailea izateagatik. This genocide happened because the world didn't care enough to stop them. But today's genocide has something different. It's openly incited, cynically denied and relentlessly supported. 2023ko urriaren 7 Albaneserena izan da Israelgo gehiegikerian aurrean ozenen hitz egin duen ahotsetako bat. Bere izan da Gazan gertatzen ari dena genozidioa dela argiki esan duen lehen nazioarteko ordezkarietako bat, Israelgo estatutik heldutako mehatxuak gora bera. The ceasefire has not been respected. Israel has violated 130 times the ceasefire in about 3 weeks now. Israelgo estatuan sartzeko debekoa ezartzeaz gain, Tel Aviv presio handi egiten ari da bere aliatu diren beste estatu batzuetan zailtasunak izan ditzan eta nazio batuen erakundeari ari dio etengabe eskatzen kargugabetzeko. Era berean, ekintzaile antisionista guztiekin egin bezala, antisemita eta terrorismoaren babesle izatea egozten dio Israelek Albaneseri eta bere jarrera juduen aurkako gorrotoan oinarritzen dela. Mehatxu horiek erakusten dute Albanesek egindako inurrilanak gutxinaka eragina izan duela nazioarteko iritzi publikoan. Gazan eta Palestinan oro har jokoan dagoenaz ohartarazi baitzuen duele hilabete batzuk Ser Irratian. Vamos a tener vergüenza, pero será demasiado tarde. Lakoak gogorarazi duenez, Renekasen saria 2003an sortu zen giza eskubideen aldeko jarduera nabarmenak publikoki aitortzeko helburuz. Sariak Rene Kaseni, zordio izena, 1887ko urriaren 5ean Baionan jaio eta giza eskubideen aldarrikapen unibertsalaren inspiratzaile nagusitzat jotzen dena. Kasinek bakearen Nobel saria jaso zuen 1978an giza eskubideen alde egindako lan nekaezinagatik. Hain zuzen ere, 2024ko Renekasen sari ere UNRWA errefusatu Palestinarrentzako Nazio Batuen erakundearen agentziari eman zioten. Eta Nafarroko parlamentuak bere domina gorena eman dio herri palestinarrari eta ura laguntzen duten erakundei ekitaldia bertan Husni Abdelae Palestinako enbaxadoreak eta Arafat Salam Gaza Nafarroko ordezkariek jaso dute. Parlamentuko presidente Unai Ualdek gogorarazi du Nafarroak azken urteetan elkartasun handia erakutsi duela eta Palestinak bizi duen egoera genozidio baten ondorio dela. Ualderen esanetan saria Palestinar herriaren duintasuna aitortzeko eta gure gertutasuna adierazteko aukera bat da. No podemos dejar de pensar en las miles de personas que viven en un territorio arrasado por las bombas, cercado por un ejército dispuesto a matar en cualquier momento. Enbaxadore Abdelwadek nabarmendu du Palestinak kostu oso handia ondo ordaintzen jarraitzen duela eta azken hamarkadetan bizi izan duen bidegabekeria salatu du. Hala ere gaurko atzoko ekitaldia laguntasun keinu baliotsua dela azpimarratu du eta mobilizatzen jarraitzeko deia egin du. Gizaterian elde
eta balioen alde. Ser palestino. No elegimos ser palestinos. Un genocidio sistemático, constante. Lo peor no es lo que hacen los malos, sino el silencio de los buenos. Y yo quiero destacar que los buenos no han quedado callados. España y Navarra han estado siempre en la delantera. Podrán destruirnos, podrán aplastarnos, podrán matarnos, pero lo único que no podrán hacer es quitarnos la voluntad de resistir. Justicia, paz, libertad, vida, futuro para nuestros hijos y los hijos de los demás. Bestalde, Ola Arafatek adierazi du domina ohore handia dela eta Palestinari laguntzen dioten pertsona eta kolektibo guztien lana aitortzen duela. Bere hitzetan, ez dugu besteenganako sufrimendua normalizatu behar eta justiziaren aurrean ezin ditugu begiak itxi. No debemos acostumbrarnos al sufrimiento ajeno. No debemos mirar para otro lado cuando se producen injusticias. Informazioaren aria. Bestelako kontuetan esan beharra dugu baita ere, Gasteizko udalak iragarri duela San Francisco Asizkoren eliza berritzeko lanak, hilabete honetan bertan hasiko direla, martxoaren 3ko memoriala bertan ezartzeko. Aurrekontuaren behin betiko onarpena aurrikusia dago ere. Zehazki, lanak abietzeko martxoaren 3ko memorialaren fundazioaren patronatuak behin betiko aurrekontu onartu beharko du. Fundazioak Lakuako gobernuari agindu dio zehazki San Francisco Asiskoaren eliza konpontzeko obrak kontratatzeko, eraikina zaintzeko eta memoria demokratikoaren leku gisa egokitzen dela bermatzeko. Pascual Borjak azaldu duenez, Gasteizko udaleko bizikidetza zinegotziak azaldu duenez, lan hauek abenduan hasiko lirateke eta patronatuak obren behin betiko aurrekontuan hartzeko zein daudela dio, eta hori aurreikusia dago ere, patronatuak abenduan bilkura bat izatea. Kontu ekonomikoei dagokienez esan beharra dugu Kutxabankeko irabazi handiek indartu egin dutela BBK, Kutxa eta Vital Fundazioaren jarduera inbertitzailea. Baina datu deigarri bat ere eragin du honek. Helburuek bertako industriaren sustapen eta enpresen errotzeari egiten diotela erreferentzia, bakoitzak bere bidea hartu duelarik. Iraia Kanbra, egunon? Egunon, Pei eta egunon entzuleak, azken urtetako irabazi handei esker 3 fundazioek dirugari jaso dute dividendu bidez. Joan den urtean 321 milioi euro banatu ziren eta 2025-27 plan estrategikoak ia 1.000 milioi dibidendua aurre ikusten du. Kutxabankek norabide berri hartu du indar izeneko sozietate berriarekin 500 milioi euroko kapitalarekin sortu da eta epe luzeko inbertsioak egingo ditu enpresa traktoreetan edo hazkunde proiektu sendoetan. Indarrek autonomia izango du eta etorkizunean beste inbertitzaile batzuk ere erakartzea aurre ikusten dute. Beste ardatz garrantzitsu bat transformazio teknologikoa da. Hemen agertzen da Teknei taldea azken urteotan hainbat enpresa erosi dituena eta datu zentro handiak agertzen ari den adi egitasmoan parte hartzen duena. Proiektu horretan daude Kutxabank, Iberdrola, Mondragon eta Bizkaiko eta Gipuzkoako diputazioak ere. Azken hilabetetan nabarmena izan da BBKaren protagonismoa, adibidez Sidenorreko presidenteak idatutako taldearekin batera, Talgoteren enpresaren 29,7 erosteko operazioan parte hartu du. BBKak 45 milioi euro jarri ditu eta Vital funtzioak 20. Halaber BBKak eta indarrek ere agertu dira Ibermatikaren erosketaren inguruko interesen artean. Kutxabankek 160 milioitan saldu zuen 2022an eta gaur egun 500 milioi inguruko balia izango luke. Hemen dator puntu korapilatxua, Kutxak uko egin dio operazionetan parte hartzeari, ez duelako uste Gipuzkoako enpresa sare jasangarri eta berritzaile bat indartzen dutenik. Eta LAB, Steilas, SELA eta CGT, LKN sindikatuek hasi dituzte lanuzteak EHUko kampusetan, unibertsitatearen azpi finantzak eta salatzeko. Zehazki, mobilizazio hauek ostegunera bitarte luzatuko dira. Leioako kampusean izan da lehen mobilizazioa, asteartean Donostiako kampusean deitu dituzte mobilizazioak eta asteazkenean Gasteizen. Ostegunean Lakuako gobernuaren egoitza parean deitu dute bilkura, Inigo Antepara Steilas sindikatuko kidea da.
Estamos muy dolidos con las palabras que está teniendo el consejero, porque él es perfectamente conocedor de la situación de la universidad y nadie mejor que él como antiguo rector tendría que saber en la situación en la que estamos. Sindikatuen arabera 2026ko aurrekontuetan igoera txiki bat dagoen arren, igoera hori unibertsitateen lege organikoa jasotzen duen barne produktu gordinaren 1% oso urrun dago eta inbertsio hori ez da nahikoa EHUk dituen beharrei aurre egiteko. Era sindikatuak berriz salatu du Espainiako gobernuak urratu egiten duela euskal sektore publikoko langileen negoziatzeko eskubidea. Zazki, UGT eta CESIF sindikatuekin 4 urtetan soldatak 1,11 igotzeko akordioa itxi bai du Moncloak eta honen bueltan ere LAB sindikatuak nabarmendu duenez akordio hau ez da euskal langileek behar dutena. Funtzio publikoko Espainiako ministerioak eta CESIF eta UGT langile publikoentzat adostutako soldata akordioaren ondoren Espainiako gobernuaren eta sindikatuen jokabide antidemokratikoa salatu duelak euskal langile publikoen negoziazio kolektiborako eskubidea aurratu dutelakoan. Funtzio publiko ministerioak eta CESIF eta UGT sindikatuek joan den astean adostu zuten langile publikoentzako soldata akordioa 4 urtean 1,11ko igoerarekin. Datorren abenduko nominatik hasita 2025ari dagokion 2,5ko igoerarekin urtarrietik atzera eginez. Elaren ustez maitik kanpo CESIFek eta UGTek aurrera eraman duten negoziazio paraleloak euskal sektore publikoko langileen negoziazio kolektiborako eta askatasun sindikalerako eskubideak larriki urratzen du. LABek bere aldetik uste du Espainiako estatuko mahai orokorra ez dela funtzio publikoko euskal langileek soldata eta enplegua erabakitzeko erabaki esparrua eta beraz ez dio inolako zilegitasunik ematen foro horri. Sindikatu abertzaleak Hego Euskal Herriko erakundeak gobernatzen dituzten alderdi eskatu die lege aldaketak bultza ditzatela euskal langile publikoen soldata eta enplegu baldintzak bertan erabaki daitezen. Hauexek, nabarmentzekoak kontu ekonomikoetan. Eskerrik asko Iraia. Zuei, gero arte. ...2024ko martxoako Reala eta Peselleren arteko partida baino lehen, Anoeta bueltan ertzaintzaren foan pilota batek lepoan jo zuela salatu du 3. emakume batek. Amaia Zabarterekin eta Maria Martinekin batera, egun horretan foan bala batekin zauritutako 3. pertsona litzateke hau, 50 metro ingurura egin ziotela tiro ziurtatu du, salaketa jarri duen emakumeak. Egoi Belategi. Sir Isa motako foa mezkoia urtegailua litzateke kolpatu zuena emakumeak berak baitu gordeta. Ertzaintzaren operatibo berberean Amaia Zabarte eta Maria Martin ere zauritu zituzten foan pilotaka dabanarekin. Egunean bertan salaketa jarri bazuen ere berriro salatzea erabaki du pilotaka da lepoan jaso zuen 50 urteko emakume honek. Salaketa berriro jarri nahi izan du azken aldian gertatzen ari diren injustiziak tarteko indarregin eta justizia bilatzeko helburuz. 2024ko martxoaren 7an jarri zuen lehen salaketa, baina epaileak nork tiro egin zuen argitzeko zailtasunak zirela eta artxibatu egin zuen. Kasua asko zurrunago iritsiko etzela iritzita, ez zuen salaketarekin aurrera jarraitu emakume honek. Baina Zabarte eta haren senideak egindako borrokak berriz ere haren aurkako erasoa salatzera eraman du. Emakume hau Anoetatik gertu zebilen paseoan, arratsaldeko 8 eta 4 aldera Armerias plaza inguruan foan pilotakada batek jo zuenean 50 metro inguruko distantziatik. Ia lurrera bota zuela azaldu du, baina jantzita zeraman beroki lodiari esker oreka mantentzea lortu zuen eta hain zuzen ere berokian bertan geratu zitzaion jasota foan jaurtigailu hori. Komisaldegira joan zenean bertan usteko esan zioten arren, emakumeak arekin gordeta edukitzea erabaki orain arte. Gau hartako ertzaintzaren operazioak hartu duen dimentsio ikusita, Zabarte eta Martinen kasuekin batera auziak auzibide bakar gisa kudeatzeko eskaera baloratzen ari dira uneotan abokatuak. Eta Osakidetzan berriz, ebakuntza batentzako zain egon beharreko batez besteko denbora 54 egunekoa da gaur-gaurkoz, duela 6 hilabete baino 2 gutxiago. Ospitaletako kontsultei dagokienez, bataz beste 56 egun itxaron behar da, baina jarduerak nabarmen areagotu dira. Zehazki, Osasun Sailak ohar batean azaldu du jaitsiera hau profesionalen leialtze eta egonkortze politikei esker lortu dela, mediku berriak hasi dira lanean, eragin handiko jarduera kirurgikoa 100% handitu da aurreko ekitaldiarekin alderatuz gero, eta esan dute ere urtarriletik azaroaren 28ra bitarte 117.522 ebakuntza gauzatu direla, eta paziente onkologiko bat ere ez dago une honetan ezarritako denbora tarte klinikoetatik kanpo, ez da bihotzeko ebakuntzen zain
dauen pazienterik ere. Ospitaletako kontsulten arloan berriz, bataz besteko itxaronaldia egonkor mantendu da barkatu 56 egunetan 2025ko maiatzeko zifrekin alderatuz gero, eta hain zuzen, esan dute ere, 78.000 lagun gehiago hartatu direla EAko ospitaletan. Eta oraindik epelausoa bada ere, Donostiako metroak badauka martxan jartzeko data bat. 2026 urteko bigarren seihilekoa. Astelehen honetan arazo gehien eman dituen geltokiaren erdialdea Kontxaren eraikuntza lanetara bisita antolatu dute, eta geltokiaren lan handienak bukatuak daudela esan dute. Susana García Txueka mugikortasun jasangarriaren Lakuako sailburua, Jon Insausti Donostiako alkatea, Miguel Ángel Paez azpiegitura eta mugikortasun jasangarriaren sailburu ordea, eta Antonio López eta eseko zuzendari nagusia egon dira bertan. Aitzuloko hormigoizko obra estaldura egiteko lanak amaitu berri direla erakutsi dute, eta azpimarratu geltoki honen obrak Lakuak finantzatu dituela osorik izan ere, gorabeherak izan ziren, aurrekontuarekin 162 gainkostua zuela argitaratu zen, eta Lakuak bere gain hartu behar izan zuen. Bentaberriko eta Easoko geltokien obra zibilak jada bukatuta daudela, baieztatu du García Txuekak, eta Kontxakoan dagoeneko hasi dituztela. Esta imagen que vemos aquí hoy es sin duda la del avance, la del final de la obra dura y el principio de los elementos de arquitectura interior, de aquellos que van a ser visibles. Topoak izango duen maiztasunari ere egin dio erreferentzia, 7 minutuko maiztasuna izango baitu, dena ondo bidean topo berria 2026ko bigarren erdialdean martxan denerako. Gipuzkoako mugikortasunean iraultza izango dela Donostiako metroa adierazi du sailburuek, eta horri esker kaleko eremuak berreskuratzen ari direla oinezkoentzako leku gehiago irabaztearekin eta etxebizitzari irtenbide bat emateko lanak pentsatzearekin bat. Etxebizitzako arazoari erantzuteko ere baliako du Amarako tren geltokia dagoen tokian etxebizitzak eraikitzeko. Eta garraio kontuetan ere esan beharra dugu bestelako protesta izan dela, kasu honetan pentsiodunak izan dira kalera irten direnak, eta mugikortasun murriztu duten pertsonen plataformekin batera Renferen zeirulinean guztientzako irisgarriak diren geltokiak eskatu dituzte. Desgaitasuna duten pertsonen nazioarteko egunaren atariko, aipatu bi erakilek manifestazioa egin dute Bilboko udaletxetik Abandoko geltokiraino, irisgarritasuna orain lelopean, tren azpiegitura horretan mugikortasun arazoak dituzten pertsonen topatzen dituzten oztopo ugariak salatzeko. 100 pertsonek hartu dute parte, tartean gurpildun aulkiekin zihoazen 5 lagun Renferen trenetan bidaiatzeko zailtasunak dituztenak. Jaurlaritzari trenetan, nasetan eta sarbidetan egokitze lanak egin ditzaten eskatu diete, edozein pertsonak zerbitzu publiko hori edo beste edozein erabiltzeko eskubidea duela azpimarratuz. Goizeko 8:30 pasata, nazioarteko kontuetara begira, jarri beharra dugu, eta honek badu lotura Aita Mariontziarekin, zehazki Mediterraneoan Lampedusa uhartetik 40.000 euskalontziak 26 lagun erreskatatu ditu, hauetako 10 helduak ziren, 3 emakumeak eta 7 gizonezkoak, haurtxo bat eta 15 adingabe ere hartu dituzte, zehazki 17. erreskate misioan urteko azkenekoan, joan den ostegunean abiatu zen ontzia Valentziako Sagunteko portutik. Ana Perez, Salvamento Maritimo Humanoko kidea da. Bueno, atara ginen hemendik Saguntotik ostegunean, eta ja gaur goizean 6:30 aldera edo ja lehenengo reskatea gauzatu dugu. Abisua jaso genuen, zegoela kaiuko bat edo alako ontzi bat hori arriskuan zegoena, eta ailegatu garen... Lagundutako pertsonei buruz jasotako lehenbiziko datuen arabera, jatorrizko herrialdeak Somalia, Etiopia eta Sudan dira, erreskataturiko pertsonak salbu daude eta laguntza humanitarioa jasotzen ari dira Aita Mariontzian bertan. Erreskatean, Luis Michel ontziak laguntza eman du erreskate lana gauzatzeko.
Orduan ja portu eskatu dugu, ze erreskatea egin eta gero ja ontzian daudenean, eta orduan portu eskatu behar dugu. Kasu honetan beti Italiakoa izaten da ematen digutena, zeren eta Libiakoa, Libia ez da portu segurua, Tunisia gauza bera, Maltak ez du inoiz erantzuten, eta dagokiguna da Italia daukagun gobernuarekin eta hori guztia. Italiako agintariak esleituriko portua Erromako Zibita Beikia da, zehazki, uneko posiziotik 300 bidaia beharko dute bertara heltzeko. Eta Hego Amerikan berriz, Nicolas Madurok terrorismo psikologikoa egotzi dio Ameriketako Estatu Batuei eta PSUV alderdiko buruzagitza indartu du. Sol radiante, se fueron las nubes y en Venezuela reina la paz y la unión nacional. Paz y unión! Lander Martínez, egunon. Egunon, salatu duenez, 22 asteko terrorismo psikologikoa jasan duten, hori Maduroren esanetan baliagarriak izan dira, miliziak behar moduan antolatu ahal izan dituztelako. Testu inguru honetan, Partido Socialista Unificado de Venezuela alderdiko zuzendaritza indartu du, eta bertako ki izango dira aurrerantzean Diosdado Cabello, Delcy Rodríguez, Cilia Flores eta Jorge Rodríguez. Volodymyr Zelensky Ukrainako presidentearen eta Emmanuel Macron Frantziako presidentearen arteko bileran, lurraldearen kontrola eta subiranotasuna izan dira ardatz nagusi. Gerra hasi zenetik, Zelensky Parisen egin duen 9. bisita da hau, une diplomatiko estu batuean, Errusiaren eraso berriak, Ameriketako Estatu Batuen bitartekaritza eta Europaren presioa gurutzatzen diren unean. Gaurko honetan ere, Steve Witkoff, Ameriketako Estatu Batuetako ordezkaria Moskun izango da. Eliseoan egin dute agerraldia eta Macronek berretsi du Ukrainak babes osoa izango duela eta salatu du Errusiak bakeaz hitz egiten den bitartean ere hiltzen eta suntsitzen jarraitzen duela. Ameriketako Estatu Batuen alegina ere nabarmendu du. Odolustea gelditzea premiazkoa dela esanez. Les entités en charge ont été créées, renforcées, et elles font leur travail librement. Les décisions qui devaient être prises ont été prises de manière souveraine par les décideurs ukrainiens. Est-ce que notre rôle est de donner des leçons, nous, à l'Ukraine ? Zelenskik bestalde adierazi du Ukrainaren lehentasunak segurtasun bermeak eta lurraldearen subiranotasuna bermatzea direla eta ohartarazi du Errusiak ez lukeela saria jaso behar egindako erasoagatik. Gainera, aste honetan Ameriketako Estatu Batuetako ordezkari berezi Steve Witkoffek Moskun izango dituen bileraren ostean Donald Trump presidentearekin hitz egitea espero duela esan du. Bileran hainbat herrialdek hartu dute parte telematikoki, Alemania, Erresuma Batua, Polonia, Italia eta beste batzuk, eta guztien artean adostasun argia izan da. Gerra amaitu behar da, baina modu justu batean. Testu ingurua ordea gero eta korapilatsuagoa da. Errusiaren azken erasoek hildako gehiago utzi dituzte eta Ukrainako gobernuaren barruan ustelkeria kasu batek zalantzak sortu ditu. Bestalde, NATOren barruan ere Errusiaren taktikei aurre egiteko neurri zorrotzagoak aztertzen ari direla jakinda. Eta Hondurasek berriz eskuinera egin du azken hauteskunden ostean. Honen erakusgarri, bi hautagai eskuindarren artean lehia estua dagoela. Nasri Asfura alderdi nazionalekoa eta Salvador Nasralla alderdi liberalekoa. Bien artean ia berdinketa dago, bozen 140 inguru jaso du bakoitzak eta 500 boto eskaxeko aldea besterik ez. Kontaketan izandako arazoengatik hauteskunde kontseilu nazionalak TREP transmisio sistema geldiarazi du, fidagarritasun eza salatu baitzuen. Kontseiluko presidente Ana Paola Jaiek lasaitasunez txaroteko eskatu die herritarrei. Ezkerreko hautagaia den Rishi Moncada atzean geratu da botoen 20 lortuta. De acuerdo con los análisis técnicos de nuestro equipo, hemos constatado algunas áreas evidentes de la trampa que está en marcha y cuya responsabilidad es del bipartidismo. La eliminación de la validación de las actas contra los lectores biométricos fue aprobada por ellos en el Consejo Nacional Electoral una noche antes de las elecciones, y la aprobación de esa trampa habilita la suma de actas infladas, especialmente. Analisten arabera, eragin zuzena izan du Donald Trumpek kanpainan egindako eskuartzeak. Ameriketako Estatu Batuetako presidenteak publikoki babestu zuen Asfura eta ohartarazi zuen berak irabazten ez badu, Ameriketako Estatu Batuek ez duela dirurik xahutuko Hondurasen. Gainera, Trumpek iragarri du Juan Orlando Hernández aurreko presidenteari barkamena eskatu nahi diola, Ameriketako Estatu Batuen narkotrafikoagatik 45 urtera kondenatua izan zena. Asfura, Tegucigalpako alkate izandakoa bigarren aldiz aurkezten da presidente izateko. Nasralla, telebistako
aurkezle ezaguna 3. ari da lehiatzen eta azken urtean alderdi liberalean sartu da. En ningún momento voy a salir diciendo incoherencias o darme por ganador, pero sí le puedo decir a todo un partido, a esa gran estructura del partido, hemos trabajado fuertemente, sabemos nuestros números, sabemos y tenemos nuestra estructura. Estoy seguro del trabajo que hemos hecho. Estoy siendo responsable con las declaraciones que estoy dando en este momento. Y los resultados los van a... Bi hautagaiek beldurraren diskurtsoa erabili dute kanpainan, esanez ezkerrak boterean jarraituz gero herrialdeak krisi sakonagoan eroriko litzatekeela. Hauek, nabarmentzakoak, eskerrik asko Lander. Gero arte. Fes una foto del terrat que des d'aquí es pot veure Mart. La roba estesa al meu agost, un camp d'espigues i cargols. Esperarem que passi. 2 minutu goizeko 9:00 gutxi izan daitezen eta esango dugu Abadiñon egindako grafiti baten bitartez aurkeztu duela Ernaik heldu den urteko gazte topagunea, zehazki bertan izango da apirilaren 2-tik 5 bitartean. Ohar batean gogoraratu duenez, gazte topagunea ezker abertzaleko gazte antolakundeak Euskal Gazteria Independentistari egiten dion eskaintza da, saretze, politizazio eta isialdi eskaintza zabalarekin. Gaineratu du, 3 egunetan Abadiñoko kaleak gazte independentistez beteko dituztela gazte antolakuntzaz gazteentzako antolatutako ekimenean. Bonuak jada salgai daude, horren bonuak jada salgai daudela ere ohartarazi du Ernaik. Dena den oraindik ez du egitarauaren informaziorik zabaldu. Hurrengo hilabeteetan eskaintzaren inguruko argitalpen ezberdinak egingo dituztela nabarmendu du. Eta Arantza plaza izango da 2025ko Bizkaiko bertsolari txapelketako garailari txapela jarriko diona, bertsolaritzaren transmisioan egindako lanari eskertza egina izan dio Bizkaiko bertsozale elkarteak. Astero bertsolaritza irakatsi izan du plazak herrietako ikastetxeetan mundu bat bertso programaren barruan. 2004an hasitzen bertsolaritza irakasten eta 2022 arte aritu da bertsozaletik azaldu dutenez Bizkaiko elkartean laneko erretiro hartu duen lehenengo langilea izan da. Euskararekiko jarrera positiboa indartzeko egindako alegina ere nabarmendu dute elkartetik. Azaldu dute euskara guztiak onak direla azpimarratzen ziela ikaslei, ekiten dena dela balio duena. Elkarteko beste proiektutan ere egin du ekarpena Bizkaiko bertsolaritza lantzeko eta elikatzeko dokumentazio lanetan ibili da. Eta Mike Scott Edinburgoko musikaria eta The Waterboys bere taldea Euskal Herrira bueltan izango dira gaur bertan. Mike Scott da The Waterboys talde originaletik geratzen den bakarra. Joan den udaberrian kaleratu zuen taldeak Live, Death and Dennis Hooper albuma 1936an jaio eta 2010an hil zen kontrakulturako aktore amerikarraren bizitza eta obra lantzen dituena. Horixe bera aurkeztuko dute astearte honetan gaur bertan Baluarten eta bihar Kursalean egingo dituzten kontzertuetan. On top, and I'm never gonna stop. I'm gonna turn the whole damn underground pop. Take it from the basement, put it on top, send it around the world. We're troubleshooting a new kind of human, man. That's right, I'm a prototype. You're my prototype.
eta orain ikaran jabil toinazpi. Ruper Ordorika, lurra ikutu barik. Inoiz baino urrutiago eramango gaituzten 11 kantu eder eta iradokitzaile. Geruza eta ñabardura askoko diskoa. Musikari handi baten lan berria. LP eta CD formatuetan. Lurrao nun egon ez dakit. Lurra ikutu barik. Ruper Ordorika. Elkarren eskutik. Espazio honek besteak beste termozuntzezko, aluminiozko, PVC-ezko edo egurrezko leihoak ditu, eta kanpoalderako zein barrualderako askotariko itxiturak. Alkain Hogar Hondarribian eta Astigarragan. Aholkularitzarik onena eta erantzuniko soena armairuetan, ateetan, lurzoruetan, sukaldeetan, komunetan, zeramikan. Bai, alkainen! Bizitza urratsez urrats marrazten den ibilbidea da, eta urrats bakoitzak onaino ekarri gaitu. Gaur, une batez, erritmoa jaitsi dugu. Egindako bidea miresteko. Axola duena ez baita etorkizuna bakarrik, bizitakoa da. 60 urte elkarrekin ibiltzen eta oraindik egiteko duguna. Durangoko azoka, kulturaren jaialdia, abenduaren 5-tik 8. María Pagés Konpainia, Arriaga antzokira itzuli da, Paraíso de los Negros obrarekin. Koreografia flamenko honek zoriontasunaren bilaketa, gatazkak edo gizateriaren izaera asimetrikoa bezalako gaiak jorratzen ditu. María Pagés, Beltzen Paradisua. Abenduak 6 eta 7, Arriaga antzokian. Eskuratu zure sarrerak lehiatilan edo Arriaga antzokiaren webgunean. Informazioaren aria. Goizeko 9:04 gutxi pasata heldu zaigu analisi mailaren tenorea eta goiz honetan gurekin daude Eguzki Urteaga soziologa eta Mikel Urdangarin filosofo eta kazetari. Egunon. Egunon. Zer modu zaudete? Ondo. Bai, ondo. Ondo, pozten gara. Eta esango dugu, zorioneko garela eta postasun hori ere partekatuko dugu entzulekin. Eguzki, liburu berri argitaratu duzu, Euskal Herria eta Kortxikaren alderak eta konparatua egin duzu Larmatan argitaletxearekin. Uhartea eta kontinente barneko lurraldea izan arren, Le País Basque et Le Corse, un analisi konpare liburuak antzekotasun ekonomiko, sozial, demografiko, politiko ala kulturalak jaso ditu. Bi herrikekiko dagoen elkarrekiko interesa nabarmentzen du garatutako ideietan hartutako erabakietan ala politika publikoetan, nortasun propioak eta sendoak dauzkaten bi lurraldea. Mikel, zure baimenarekin gaurko honetan lehen elkarrizketatua Eguzki Urteaga izango da. Mediterraneo eta Atlantikoa, turismo eta industriaren lehentasuna, azaletik begiratuz gero, ezberdinak diren bi lurralde hitz egin beharko genuke, ala hau aurre iritzia izan daiteke? Maiz azpimarratzen da, preseski lurralde ezberdinak direla, bat Mediterraneoko uharte bat izanik, eta bestea kontinente erdian dagoen lurralde bat, ez? Baina argi dagoena da, eta ni urtarrilean izan nintzen Korsikako Unibertsitatean klaseak ematen, eta han bertako eragileekin hitz eginez oso deigarri egin zitzaidan zer nolako antzekotasunak zeuden Ipar Euskal Herria eta Korsikaren artean. Eta hasi nintzen aztertzen banan-bana eremu ezberdinak, izan da demografia, egoera linguistikoa, politikoa, soziala eta kulturala, eta oso deigarri egin zitzaidan preseski zer nolako antzekotasunak zeuden. Baina nahi izan nuen, hori xehetu, aztertu, dokumentatu, eta datu guztiek azken finean hori egiaztatzen dute, ez? Eta argi dagoena da, bereziki 1960 hamarkadaz geroztik beti egon dela interes reziproko bat eta influentzia reziproko bat ere Ipar Euskal Herrian eta Korsikan gertatzen zenaren artean.
mugimendu abertzaleen sortzetik, erakunde armatuak sortzera, eta gero ikusi da alor kulturalean ere, pizkunde bat izan zela 60 eta 70 hamarkadetan, eta adibidez, bai irakaskuntzari dagokionez, Seaskaren sorrerak berebiziko garrantzia izan zuen eta influentzia izan zuen eskola korsa sortzerako. Orduan beraz, iruditu zait, konparaketa hori egitea premiazkoa eta beharrezkoa zela bai. Ezberdintasuna eta berdintasuna dauzkan, datu batean ere erreparatu nahi dugu, Ipar Euskal Herriak tamaina handiagoa du metro kuadrotan, baina biztanle kopuruan Kortsikarekiko antzekoa den lurralde da. Korsika handiagoa da, bai, lurraldeari dagokionez, eta populazioa nahiko antzekoa da, egia da Korsikak 30.000 biztanle gehiago dituela, baina hala eta guztiz ere antzekotasunak dira nagusi alor demografikoan. Aipatu den bezala populazio antzekoa dituzte, baina hori ezen deigarria da, urtero biztanleria 1% hazten ari dela, bai Ipar Euskal Herrian eta bai Korsikan, populazio gehigarri hori proportzio oso altu batean 90-tik gora Frantziako eskualdeetatik etorritakoa da, gehientsuenak helduak dira, gehientsuenak kontzentratzen dira gainera kostaldeetako hiri nagusietan, eta horrek eragina dauzka alde batetik etxebizitzaren problematikan, funtsezkoa eta zentrala dena bi lurraldeetan, ikusten dugu adibidez, erresidentzia sekundarioak proportzio handi bat osatzen dutela, udalerri batzutan 40% langa ere gainditzen dute, ikusten da etxebizitza eskazia nabaria dela, etxebizitzaren prezioak ere izugarrizko gorakada ezagutu dutela, eta beti oso maila goran mantendu direla, eta gero beste aldetik ere horrek ondorioa dauzka, hizkuntza propioari dagokionez, zeren bai Korsikan eta bai Ipar Euskal Herrian ikusten duguna da euskal hiztunen kopurua balio absolututan igotzen ari dela, baina nola une berean populazioa abiadura handiagoan hazten ari den eta nola populazio gehigarri hori Frantziako eskualdeetatik datorren, horrek dakar euskal eta korsikar hiztunen proportzioa gutxitzen duela, ez? Eta horrek kezka bat sortzen du bai Ipar Euskal Herrian eta bai Korsikan. Eta hizkuntza bera aipatuta, ez dakit, Korsikan badaude hemen aipatzen diren eztabaidak, hala nola oldarraldia, unibertsaltasunaren aldarrikapena, ofizialtasun gabezia, arazo hauek aipatzen dira? Bai, hizkuntzaren gaia bai Korsikan eta bai Ipar Euskal Herrian zentrala da. Abertzaletasunari historikoki oso lotua izan zaiolako, eta Korsikan gogoratu behar da, azken 8 urteetan abertzaleek gobernatzen dutela, azken hauteskunde territorialetan abertzaleek honeko 78 lortu zuten, alegia gehiengo oso zabal bat, eta horrek, azken finean, aukera eman die, beraiei propioak eta interesekoak diren gaiak enbai gainean jartzeko, ez? Alde batetik instituzionalizazioaren gaia, eta hor dago autonomia estatuto baten eskaera, eta beste bat da hizkuntzaren aitortza ofiziala eta hizkuntza politika handinai bat garatzeko borontatea. Zer gertatzen da, bai kasu batean zein bestean topo eta egiten dutela frantses gobernuaren jarrerarekin, naiz eta legitimitate demokratiko oso handia daukaten, eta hauteskundeak hori erakusten dute, frantses gobernuak izugarrizko erreserboak ditu bi alor horretan aurrera pausoak emateko. Orduan, autonomia estatutuari dagokionez Korsikako legebiltzarrak onartu zuen, bozka oso zabal eta transversal baten bitartez autonomia estatut proposamen bat, gero hori negoziatu zuten frantses gobernuarekin eta bereziki barne ministeritzarekin, baina inestabilitate politikoa dela eta Frantzian, momentuz ez du ez aurrera atzera egiten proiektu horrek. Eta gero, bigarren ardatz nagusia da korsikarraren koofizialtasuna. Hori aspaldidanik, bai eragile linguistikoek, asoziatiboek eta baita alderdi abertzaleek ere mahai gainean jarri duten gai bada, badago konsensu oso zabal bat Korsikan gai horren inguruan, baina hor ere momentuz Macronek atea itxi zien aukera horri, eta orduan Korsikako exekutiboak daukan estrategia da helburua koofizialtasun juridikoa lortzea, eta bitartean berezko koofizialtasun bat lortzea, hizkuntza politikarekin. Zer gertatzen da, Korsikan badago, segurazki Ipar Euskal Herrian baino gehiago, desfase nabarren bat diskursoa eta praktikaren artean. Alegia, badukate oso diskurso ambizioso bat, konparatzen dira maiz Hego Euskal Herriarekin,
baina gero detailean sartzen geralarik eta ikusten dugularik zer nolako hizkuntza politika osatu eta implementatu duten, hor oraindik dago Ipar Euskal Herriko hizkuntza politika baino beherago. Eta horrek sortzen du erabateko desfase bat, eta baita ere nik nabaritu nuen bertako eragileekin batuz, eta elkartu nintzen bai Simeoni presidentearekin, bai Talamoni aldez aurretik asanbladako presidente izan zenarekin, Eskola Korsako presidentearekin, eta beste eragile batzuekin. Eta ikusten dena da, berezeki sektore abertzale eta linguistikoetan badagoela frustrazio puntu bat. Alegia, duela 8 urte abertzaleak gobernuan daude, eta jendeak hori baino gehiago espero zuen. Eta horrek puntu batean ere frustrazio bat ere sortzen du. Aipatu dituzu ere bai, bi izen propio, Talamoni eta Simeoni, beraiek ere akaso ordezkatzen dutelako Korsikan abertzaletasuna nola bizi den, hau bera ere agian parekatu genezake Euskal Herriko abertzalen arteko indar banaketarekin? Orduan, hor bi fase bereiztu behar dira, lehendabiziko legislaturan modu bateratuan aurkeztu ziren abertzaleak, eta horrek ahalbidetu zuen, azken finean botere banaketa bat, bai esekutiboan eta bai legebiltzarrean, Simeone izan zen esekutiboko presidente eta Talamoni legebiltzarreko presidente. Eta gero, azken hauteskundeetan, kanpainan bertan zatitu egin ziren eta modu separatuan banatu ziren, eta hor ikusi zen, Simeoni gailendu egin zitzaiola Talamoniri. Orduan, pixka simplifikatzeko, esango nuke Simeonik ordezkatzen duela sektore autonomista, eta Talamoni gehiago independentista dela. Eta hor badago abertzaletasunen baitan, gaur egun nola hegemonikoa bilakatu den, badago talka bat, badago lehia bat, eta hoien artean ere batzutan nahiko harreman tensoak ere nabaritu daitezke. Eta akaso, aipatu genezake baita ere borroka armatua, hemen Kortsikako askatasun nazionalerako frontea hitz egin beharko genuke, 2014 urtean erabaki zuen, gutxinaka, banatuko zela, ez dakit, gero ere egontzen agerraldi bat, adierazpen bat, ze puntutan dago erakundea une honetan? Orduan, gogoratu behar da, noiz sortzen den, eta ze testu ingurutan sortzen den FLNC, aldez aurretik bazeuden mugindu eta erakunde armatu txikiak, baina zentzu horretan adibidez, Euskal Herriko adibidea funtsezkoa izan zen, Iparretarrak bera 1973an sortzen da, eta FLNC 1976an. Eta nahiko antzeko ereduak garatzen dituzte, alegia askapen nazional eta soziala uztartzen dituzte, bereien atentatuen helburuak dira funtsean, estaduaren simboloak eta turistifikazioari loturiko erakundeak, ez dute eriotzik eragiten, baizik eta printzipioz infrastrukturen, egituren aurka egiten dituzte erasoak, eta hor ikusi dena da, FLNCek importantzia izan zuela askapen muginduan, gero 80. hamarkadan barne zatiketak izan ziren, erakundea zatitu egin zen, FLNC kanal historik eta FLNC kanal habitualen artean, eta hor momentu oso tensoak eta atentatuak izan ziren horien artean ere bai, eta horrek bentako kezka eta tensioa sortu zuen Korsikar gizartean. Eta gero ikusirik alde batetik bozka abertzaleak gorantza egiten zuela nabarmen Korsikan, eta ikusirik beste aldetik zen nazioarteko testuburua, eta baita Europan erakunde armatuak pixkanaka desagertzen ari zirela, eta bake prozesuetan murgiltzen ari zirela, eta zentzu horretan, eta 2011an bere jarduera armatua bertan bera utzi izanak, eragina ere izan du horretan, 2014an, esan duzun bezala, FLNCek erabakitzen du, disolbatu gabe, desegin gabe, baina jarduera armatua bertan bera uztea. Hala eta guztiz ere, geroztik izan dira komunikatu batzuk, ni urtarrilean Korsikan egoelarik, FLNC komunikatu bat adiz plazaratu zuen Korsikako laborantzaren egoerari dagokionez. Orduan, jarduera armatua bertan bera utzi du, baina eragile politiko izaten jarraitzen du maila batean, naiz eta ez daukan iraganean izan duen protagonismoa. Baina argi dagoena da, abertzaleak hegemonikoak diren bitartean eta boten instituzionala daukaten bitartean, oso zaila dirudi borroka armatua berriz ere itzultzea Korsikan. Hor ere
Arraipatzen zenun, gaur egun Kortxikako autonomia aldarrikapen hori ez aurrera ez atzera dagoela, honek nola eragiten dio Ipar Euskal Herriari eta nola askatu daiteke korapilo hau? Orduan, argi dagoena da, Ipar Euskal Herrian atentzio eta arreta handiarekin jarraitzen ari dela Korsikan gertatzen dena, besteak beste, korapiloa eskatzen bada Korsikan, horrek erraztu dezakelako ere, korapiloa ere eskatzea Ipar Euskal Herriari dagokionez, eta hori bi mailatan, bata da instituzionalizazioari dagokionez, eta beste bat da hizkuntzaren gaiari dagokionez. Orduan, instituzionalizazioari dagokionez, hor eragin zuzena izan du, azken urteetan Ezker Abertzaleak eta abertzaletasunak oro har, lurralde kolektibitate baten eskaera egin zuen, hori frantses gobernuak errefusatu zuen, baina aitortu zuen Euskal Elkargoa sortzen. Orduan 2017an Euskal Elkargoa sortzen da. Baina geroztik hor ikusten da instituzionalizazioaren gaia berriz ere pilpilean jartzen ari dela pixkanaka Ipar Euskal Herrian, eta hor ikusi da EH Baik, adibidez, bere doktrinan beste pauso bat eman duela. Orain ez du bakarrik eskatzen lurralde kolektibitate bat, baizik eta orain eskatzen du autonomia estatuto bat sortzea Ipar Euskal Herriako. Eta hor, Korsikaren adibidea eta esenplua erabaki horra izan da, eta gainera alderdi abertzaleen artean, bai Korsika eta bai Ipar Euskal Herriko hautetxien eta ordezkari politikoen artean harreman zuzena dago, bai Parisen, baina baita ere erregularki elkar hitz egiten dute, eta saiatzen dira kasu batzuetan ere estrategia mankomunak garatzen hizkuntzaren gaian edo instituzionalizazioari dagokionez. Beraz, argi dagoena da interdependentzia bat badagola, interes erreziproko bat dagola, eta lurralde batek pausoak ematen baditu, nahi eta nahi ez horrek eragin positibo izango duela ere beste lurraldeetan, eta orduan Ipar Euskal Herrian, EH Baik, adibidez, arreta handiarekin jarraitzen dugu Korsikan gertatzen dena. Eguzki, eten txiki bat egingo dugu, goizeko 9 dira eta, baina oraindik badugu, Kortxikari buruzko galdera pare bat gehiago. Hain zuzen, azken orduko gisa, goizeko 9 direla nabarmenduko dugu, Ernaik salaketa ekintza gauzatu duela, Dantxarineako aduanan, aktibazio astea iragarri du, independentziaren aldeko eta espainialismoaren aurkako ekintzakin. Salba, Badiola, egunon? Egunon, Pegi, eta egunon entzuleok baiala da, Ernaik ohar baten bidez jakinarazi duenez, astelehen gauean ekintza bat egin du Dantxarieneako aduanan, ekinez egina gazteok independentzia kanpainaren barruan, Euskal Herriaren baitako mugak salatzeko asmoz. Gazte antolakundeak jakinarazi duenez, lehenengo ekintza honen ostean hasiera eman dio aktibazio asteari, abenduaren 1 7 bitarte, independentziaren aldeko eta espainolismoaren kontrako ekintzak egingo ditu herri eta hirietan, eta baita maila nazionalean ere. Egunaren nondik norakoak ere ezagutuko ditugu. Itxasolean, egunon? Kaixo egunon, Pelle egunon entzuleok, Euskalintzak Euskararen egun aurkeztuko du gaur abenduaren 2 honetan, horren atarian gaudenean, Imanol Pradales Araba Bizkaia eta Gipuzkoako lehendakaria Akitania Berriko Alain Rousset presidentearekin bildu da gaur, eta horren ostekoak jarraituko ditugu, bestalde Gobernu Kontseiluaren osteko prentsaurrekoa ere espero dalakoan Maria Ubarretxena eta Nerea Melgosa sailburuen eskutik. Bilbon ekologistak martxan elkarteak kazetariekin gosaria egingo du Euskal Autonomia Erkidegoan abandonatutako zabortegiei buruz hitz egiteko. Era berean, Euskalduna Jauregian mugikortasun jasangarriari buruzko kongresua egingo dute, eta Sufluviala ez taldearen elkarretaratzea ere espero da. EHUk jardunaldi berri bat hartuko du Unibertsitate Gizarte Aliantzak eraikiz etxeko eta zaintzako enpleguan duintasuna lortzeko izenpean. Ekonomia arloan esan behar Euskal Herriko pentsiodunen mugimenduko emakumeek mobilizazioa egingo dutela Bilboko Herriberako merkatuan eta Zazpikaleetan barna EAJak eta PSek pentsio minimoak osatzeari ezarritako betoa salatzeko Euskal Autonomia Erkidegoko 76.000 emakume prekarietatean uzten dituelako horrek. Mundu mailan, Steve Witkoff Vladimir Putinekin bilduko da Moskun, kiroletan Alaves Portugaleteren aurkarituko da eta Osasuna Ebroren aurka, gizonezkoen eskubaloian Europako Ligako azkena du Bidasoak Flensburg parean, emakumezkoen kasuan mundialean murgilduta daude eta bestalde atletismoaren munduan Gasteizko maratoi erdia aurkeztuko dute gaur udaletxean. Kulturari dagokionez, Izaki Gardenak taldeak Sitxak diskoa aurkeztuko du
astearte honetan, eta literaturan Fatima Merniziren Terraza debekatua Edurne Lazkanok euskarara itzulia. Ars ex industria, artea, euskal kultura eta ondare industrialaren isla erakusketa aurkeztuko dute Bilboko Itsas Museumen, eta amaitzeko ezberdin berdinak hausnarketa sortzailea berriz Eusko Ikaskuntzan. Hauexek, nabarmenduta geldituko era, eskerrik asko Itxaso. Bai, gero arte Pili. Eguraldia eta trafikoa naiz irratian. Errepidetan bada nabarmentzeko jazoerarik? Badira pare bat kontu nabarmentzekoak, Pegi, kotxe batek aberia izan du kukularra bidean, behi 627 errepidean, eta esan dezakegu autopilaketak daudela horren ondorioz, bestalde Bilborako norantzan N240 errepidean, auto batek ere aberia izan du, eta hemen ere autopilaketak, eta bestalde Donostia inguruan edo Donostiara bidean dagoen G240 errepidean, berdinak kotxe batek istripua izan du, eta oso geldo doa trafikoa leku horretan. Eguraldiaren ondik norako guztiak, Iker Ibarluzeak. Kaxkarretik hasiko da eguna astearte honetan, baina orduek aurrera ginala eguraldiak hobera egingo du. Egun sentian eta goizeko lehen orduetan fronte baten eraginez zerua hodeitsu egongo da eta euri zaparrada batzuk izango dira. Zaparradak mendebaldetik ekialdera mugituko dira, baina orokorrean ahulak izango dira eta ez da euri askorik espero. Gainera, eguerdi arratsaldeko lehen orduan frontea ekialdetik barrena aldenduko da, atertu egingo du eta azkar batean ostarte zabalak nagusituko dira lurralde osoan, eta arratsalde partean orokorrean nahiko eguraldi eguzkitsua nagusituko da. Haizeak mendebaldetik joko du, tarteka bolada bizi batzuekin, temperatura minimoek dezente egingo dute gora eta 1 eta 10 gradu bitartean errendituko dira. Maksimoek aldiz behera egingo dute, goietan aire hotzagoa sartuko duelako, Kantauriar isurialdean 11 eta 13 gradu bitartean errendituko dira maksimoak, eta Hego Isurian 9 eta 10 gradu bitartean markatu, temperatura freskoenak Araba eta Nafarroa erdien neurtuko dira, altuenak aldiz kostaldean. Aurtengo gabonetan ez dakizula zer oparitu? Eman buelta bat Euskal Herriko artisautza azokatik. Denetarik aurkituko duzu bertan, eskuz eta mimoz egindakoak. Abenduaren 5etik 8ira, Durangoko azoka plazan, goizeko 11etatik 2:00 eta arratsaldeko 4:00 8:30. Etorri eta erosi opari polit bat. Arbaso kantolatuta, Bizkaiko Foru Aldundiaren laguntzarekin. Euskotrenek jakinarazten du. Abenduaren 5etik 8ira, Durangoko azoka. Eguneko eta gaueko tren zerbitzu bereziak eta autobusa neska aparkalekuetatik. Informa zaitez ordutegiei buruz webgunean eta aplikazioan. Euskadi ondo mugitzen da. Euskotren, Eusko Jaurlaritza. Euskal Herrian zehar eramango gaitu paraje ederretan barrena, 56 sendazalentzat izeneko liburuak. Orrialdeotan zain ditugu itsasaldeko talaiarik ederrenak, oian sarriak, ibaiak eta intzirak, urjauziak eta padurak, mendiak eta itzarteak, gazteluak, ermitak eta megalitoak. Desnibelik gabeko ibilbide ez oso luzeak, Euskal Herriko eskualde guztietako bazterrak deskubritzeko. Sua argitaletxearen eskutik. Kultura eta hizkuntza politika sailak, hizkuntza politikarako sailburu ordetzak diruz lagundua. Informazioaren aria. Goizeko 9:07 hemen jarraitzen dugu, Naiz Irratiko informazioaren arian, analisi mailaren tenorean, gaurkoan
Mikel Urdangarin eta baita Eguzki Urteagarekin, eta hitz egiten genbiltzan Eguzki argitaratu berri duzun liburu horretaz, Le País Basque et le Corse, un análisis compare liburuari buruz, eta azken galdera bat neukan, ze akaso deigarria izan zen Francisco Aita Santuaren azkeneko bisita instituzionala Kortxikan izan zela, gainera estatu bisita bat izan zen, propioki lurraldea bisitatuz, eta azkenan Macron ere baita hor sartu zen, eta horrek ere eragina izan zuen okerrez baldin banago autonomia estatutuaren aldarrikapen horretan, baina bereziki galdetu nahi dizute, nolatan irlak alako influentzia izan zuen Aita Santu bat erakartzeko? Hor badirudi bertan dagoen apezpikuak harreman zuzena zeukala Aita Santuarekin, eta horrek erraztu egin zuela bisita hori egin izana, ez? Macronek ez zuen preseski ondo hartu, zeren aldez aurretik Notre Dameko berri inaugurazioara gonbidatu zuen Aita Santua, eta Aita Santuak esan zion, ez zuela bertara joateko asmorik, eta nahiago zuela Korsikara joan, ez? Eta hor, Aita Santuak egin zuen diskurso bat, esanez, azken finean Korsika ez zela Frantzia, ez? Eta horrek hutsak arrotu zituen, Korsikarrak oso pozik zeuden deklarazio horrekin, eta horren bitartez, bereien berezitasuna, diferentzia agerian utzi nahi izan zuten. Horan, Korsikan badago erlegiotasun popular deituriko bat, nahiko propioa zaiona, oso sustraitu bat oso berezia dagona, eta oso lotua dagona Korsikar kulturari, Korsikar tradizioari, eta zentzu horretan oihartzun berezi bat izan zuen, eta argi dagona da, Macronek berak ez zuela bereziki ongi hartu erabaki hori, ez? Baina, une berean gogoratu behar da, Korsika, Europako Oinontzeko lurraldeak bezala, sekularizazio prozesu batean erabat murgilduta dagoela, praktika religioso asko jetxi dela, une berean, eta elizak eta erregioak ez daukatela, iraganean ukan zuten garrantzia, ez? Eta zentzurretan, erabat konparagarria da ere Ipar Euskal Herriarekin. Aipatuko dugu hori ere geroxeago, baina xetasun bat edo atentzioa deitu didan elementu txiki bat ere bada, zegu hemen gure lurraldei buruz hitz egiterako garaian, asko hitz egiten dugu Hego Euskal Herriaz, Ipar Euskal Herriaz, segun eta estatua nola bizi den, baten batek ere esaten du, País Basko Frantzes, País Basko Espainol delakoa, arreta deitu digu, horre liburuan jarri duzula, Euskal Herri hexagonala, Ipar Euskal Herriari erreferentzia ginez, eta lehen aldia da hau ikusi duela? Hori da formula retoriko bat ez esateko Ipar Euskal Herri frantsesa. Agoratu behar da, liburu hori Parisen publikatzen dela, frantses publiko bati norabidetua, eta orduan, horiek dira formula batzuk, ez erabiltzeko, erabili nahi ez dudan termino bat, ez? Eta orduan izan daiteke, Pirinioetako iparraldean dagona, edo bidasoatik iparraldean dagona, edo eta Pays Basque hexagonal hori erabili izana, ez? Orduan, hori dira formula batzuk, lotua daudenak editorialari eta segunetan nun publikatzen den eta nori norabidetzen zaion, ez? Argi dagona da, Ipar Euskal Herrian publikatu izan banu elkarren, Pays Basque nok erabiliko nukela, ez? Eta orduan, hor, nik bete esaten dut, batzutan jakin behar da forman kontzesioak egiten fondoan ez egiteko. Eta testuinguru horretan kokatzen da. Ados. Euskal Herri Iberikotik galdetu beharra dugu baita ere, Mikel, aipatu dugu, Ipar Euskal Herriak nagusiki zer nolako harremana duen Kortxikarekin, guzkizuk aipatu duzu, interdependentzia bat ere bagola zentzurik politikoenan, baina akaso Hego Euskal Herritikan ez dugu Kortxika hainbeste ezagutzen? Bai, eta ni neu naiz horren adibide bat, Uste, azken boladan askotan zorionez ari gara aipatzen Ipar Euskal Herria, Estado frantzeseko egora soziopolitikoa eta beste, eta uste Hego Euskal Herritik sekulako ez ezagutza daukagula, ez? Oso interesgarri izan da, gainean pasioz azaldu dituzu eguzki, antzekotasun ezberdinak, eta uste, oso interesgarria dela, baina esan bezala, Hego Euskal Herritik nik neu behintzat, eta esango nuke zoritxarrez nahiko orokortua dela,
ez ezagutza nahiko handia daukagu, bai Korsikaren inguruan, baina baita ere, Bretaniaren inguruan, eta bueno, estatu frantsesaren menpe, estaturik gabeko nazio dauden, estaturik gabeko nazio ezberdinen inguruan. Eta hori esan da, eta zerbait gehitze aldera, edo zerbait esate aldera, bere, azalpena entzuten nuenean, torten zaidan gogora, ez askotan esan dugu Europa nora ezean dagoela, estatu frantsesera joaten balin bagera ere, Bosgarren Errepublika agortuta dagoela geroz eta hots gehiago esaten dute, sekulako krisi politiko, sozial, instituzional, ekonomikoa bizi du, eta hain justu ere, hartzen balin badago Europako mapa, akaso bestelako Europa baterako, eta bestelako eredu sozial, ekonomiko baterako, ernamuina edo baldintzak, daudela Ipar Euskal Herrian oro har esango dugu, Irlandan, Korsikan, akaso hortik hasi daiteke, ez? Ikusten da, nora ez da batean dagoela, uste hor badagoela aukera bat, bestelako Europa bat, eta bestelako, krisi horri bestelako erantzunak emateko, baina, ikusi dugu, oraindik orain, guzkik ere ederki azaldu ditu zer nolako mugak dauden eta zer nolako oztopoak dauden. Eguzki, akaso, etxeko lanak ere eskatuko dizkizut, Hego Euskal Herritikan zer jakin beharko genuke Korsikari buruz, zer ikasi beharko genuke? Nik esango nuke harremana badagoela, besteak beste Eusko Jaurlaritza eta Korsikako exekutiboaren artean, harreman instituzionalak izan dira, bisitak ere eginak izan dira, Simeoni bera Euskal Herrira etorri da behin-baino gehiagotan, eta bere garaian Urkullu lehendakariarekin ere batu zen, sari bat ere eman zioten, eta argi dagona da, Korsikak nola azken urteetan aurrera pausoak eman dituen instituzionalizazio mailan, gogoratu behar da, gaur egungo exekutiboak batzen dituela erregio baten eta bi departamenturen eskumenak, konparatiboki izango litzateke autonomia erkidego eta bi diputazioen eskumenak, horrek esan du instituzionalizazio mailan ere aurrera pausoak eman dituztela, erabakitzeko gaitasunak ere eta kudeatzen dituzten eskumenak handitu direla nabarmen, eta horrek eragindu Korsikak joera duela eta nahikeria duela konparatzeko Euskal Herriarekin. Zer gertatzen da, datuei erreparatuz gero ikusten da askoz erantzekotasun gehiago dagoela Korsika eta Ipar Euskal Herriaren artean, Korsika eta Hego Euskal Herriaren artean baino, ez? Baina horrek ez du kentzen badagola hartu emana eta interes partekatuak ere daudela. Eta hori lotuta dago lehen aipatzen zenuen gaiarekin, alegia Europar eraikuntza izan da estaduek osatu eta garatu duten proiektu politiko bat, ez? Eta orduan hor planteatzen zaien arazoa estadurik gabeko nazioei da nola presentzia bat izan, nola eragin Europa mailan. Eta orduan hor azken urteetan badago inflexio puntu bat eta da estadurik gabeko nazioak jabetu dira azken finean estatuen gandik gutxi espero dezaketela eta soluzioa izan daitekela azken finean estadurik gabeko nazioak batzen badira eta indarrak batzen badituzte Europa mailan eragina izateko. Eta uste dut Korsikar exekutiboaren eta Eusko Jaurlaritzaren artean izan diren hartu emanek estrategia horri bide bat ireki nahi diotela, ikusten baitute azken finean interes amankomunak eta partekatuak dituztela maila horretan. Goizeko beratziak eta laurden gaindituta eten txiki bat egingo dugu. Irratia kotxean argi eta ozen entzun nahi duzu, 2 urratsetan egin dezakezu. Lotu mugikorra Bluetooth bidez autora. Joan, irratia.naiz.eu selbidera eta klikatu zuzenean entzun botoian. Egunon, goizeko 8 dira, ongi etorri Naiz Irratira. Lekornuren dimisioak estatu krisia... Naiz Irratia, 2 urratsetan, edonon eta kalitate ezin hobean. Kaixo, Iskandar Fernandez naiz eta gaur egungo gitarren soinuak ezagutzera gonbidatu nahi zaituztet.
Orain entzuten, larun batero arratsaldeko 5etan Naiz Irratian, eta ondoren nahieran, webgunean eta podcast plataformetan. Eta saio honetan, gaur egungo musikan zentratuko bagara ere, noizbehinka, jarraian entzungo dugun klasikoak ere entzungo dituzu. Ez dara konturatzen, iaia, noiz datorren aldaketa, bateria batetik, organiko gotik, elektronikora pasatzen dira. Eguerditan irekitzen dugu musikariako mikrofonoa. Euskal musika eszenaren berritasunak ardatz. Kaixo, Fermin. Opa, kaixo. Aritzartola, Gabon. Kaixo, Gabon. Bide Hernando Muñoz, Inigo Etxarresistiaga. Gabon. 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 Aurkezpen berezirik ez du behar, baina aurkeztuko dugu Ruper Ordorika. Hemen daukagu gurekin. Gabon, Ruper, zer moduz? Ondo, eskarrik asko. Josune Arakistain, eguerdion. Kaixo, eguerdion. Zer moduz zaude? Oso ondo. Bai. Egualdi honekin, eta kantu berri xateratzen, eta... Bai, ez da. Bai, zera ondo. Anari Alberdi Santesteban, Azkoitiarra, eta hemen daukaguna. Kaixo, Anari, zer moduz? Kaixo, ondo. Eta gauero, 10:00 aurrera, musikarien lanei behar duten tartea eskaintzen diegu. Musikaria, egunero, eguerdiko 12 eta laurdenetan, eta gaueko 10:00. Naiz Irratia. Otea Lili irratsaioak ifrentzuaren bi alde ditu, zorrotza da otea eta Lilia leuna. Pentsamenduaren alderik muturrekoenetara joan nahi dugu. Sega zorrotza pentsamenduaren hausnarketak azalera ekartzeko. Otea Lili saioan, Ritxi Aizpuruk musikariak gonbidatuko ditu astero. Musikaren eta bizitzaren argi ilunetaz hitz egiteko. Ostegunero, arratsaldeko 7:00, Otea Lili, Naiz Irratian. Informazioaren aria, Naiz Irratian. 2026 korrika urtea izango da, Euskara Gara lelopean, AEKaren lasterketa atarratzen hasiko da martxoaren 19 eta Bilbon amaitu, martxoaren 29. Euskararen lasterketak badu ibilbide luzea gaur artean eta iraganden larun batean 25 urte bete ziren lehenbiziko korrika hartatik. Orduz geroztik 23 edizio igaro dira. Bat korrika, bi korrika, milaka korrikari, Euskal Herri guztietan deno bai euskarari. Urte hurren honetaz hitz egiteko gurekin daukagu, Xabier Gartzia, EKako Artekaritza Nazionaleko kidea, egunon? Egunon, bai. Beno, larun batean gogora ekarri zenuten, 25 urteko ibilbide hori, nolako topaketa izan zen oinatikoa? Beno, hor batu ziren korrika sortu zuten lagun horiek guztiak, gehienak, batzuk da gurekin ez daudelako, unkigarria izan zen, batzuk aspaldi zuten elkar ikusten, izenez igual ezagutu bai, aurpegia jarri ez, nik uste dut beraientzat gozagarria izan zela momentua, gozatu zutela, behar zutela ere AEKaren eta herri honen aitortza, egun ikusten dugulako, zer den korrika AEKak antolatzen du, gu jartzen dugu lehenengo harritxoa, azaran 13an orkestu egin genuen, ordurako lan handia egina genukan, baina gero herriak bere egiten du korrika, eta hori beraiei zor diegu. Hain zuzen, korrika behar batetikan sortu zen, baliabide beharra, aurten ere eta urtero ere, egunerokotasunean ere, behar hori aldarrikatzen da. 25 urte hauetan Euskal Herria aldatu da, bizia aldatu da, baina behar horiek ez hainbeste. Bai, zoritxarre sala da, ez? Behartuta gaude, 25 urte eta gero, 23 korrika eta gero, oraindik ere, 1980an ziren helburu berberekin, 24. korrika hau aurkeztera, ez? Eta garai hartan Euskara sustatzeko sortu zen korrika,
AEKaren dako baliabide ekonomikoak eskuratzeko sortu zen korrika, AEKak bere jardunarekin aurrera egin alizateko, eta 2025an urratsak eman diren arren, inkluso lotxas, esan dezakegu, halako korrika bat antolatu behar dugula. Ez zen gure gustoko halako korrika bat antolatzea, baina oraindik ere helduak euskalduntzen jarraitzeko diru baliabideak behar ditugu, eta alderdi politikoei, instituzioei, hainbat eta hainbat eragilei ere presioa egiteko eta aldarrikatzeko euskaraz bizi nahi duen herri bat dagoela korrika bat egiten jarraitu behar dugu. Zehazki, 20. korrikan, Xabier, euskaraz bizitza normaltasuneko kontua zela, nabarmendu zenuen, Joseba Sarrion Handiak ere bere mezuen esan zuen euskararen alde egitea normaltasunaren aurkako kontua zela, igaro dira, korrika pare bat, pandemia bat ere, nola ikusten zu? Hala da bai, eta zoritzarrez, gauzak ez dira asko aldatu, oain gutxi Euskalgintzaren Kontseiluak argi eta garbi izan zuen, larrialdi linguistikoan geundena, aspaldi somatzen ziren alako zantzuak, askotan hitz egin dugu rotondan birakari garela, bide gurutzen gaudela, geldiunea dagoela, eta 2025an hor daukagu, mai gainean, pizkunde baten beharra, herritarrok, herri eragileok, pizkundea egiteko prestasun osoa adierazi dugu, pizkundea zer izan daitekeen adierazi dugu, irailean Kontseiluko eragileok aurkeztu genuen akordio soziopolitiko baterako itun berritua batuz aldatu deitzen den hori, non 100 piko batzuk eragilek onartua dugu ezagutzaren beharra eta erabilera osorako espazioak sortu eta bermatu behar direla, hori da oinarria aurrera egiteko eta euskarak 60. hamarkadan bizi izan zuen pizkunde bateko hildo horretako bat izateko, eta oraindik ere normaltasunaren aurka aritzea da euskaraz bizitzea. Gaurko honetan, nabarmenduko dugu besteak beste korrikaren 45. urteurren hori, honetaz hitz egiteko ere gurean da, Urtxa Arrasti korrikaren sortzailea eta garaiko AEKako arduradun ekonomiko. Egunon? Egunon. Ez dago argi, lehenbiziko korrikak zelelo izan zuen, zuk ere esan bai euskarari edo korrika Euskal Herria, Xabierra Murizak ere jarri zion doinua lasterketari, edo aipatzen da okurrentzia afari batean piztu zela, zenbat alditan galdetu dizute korrikaren sorrera Urtxa? 55 urte bakoitzean 50 aldiz, pila bat. 55 urte pasatu dira, eta beti galdetzen didate bardila. Bueno, beti. Bai, kasi beti. Nola sortu zen korrika, zer gaitia, eta esan duzu, ez eukala lelo bereziri, bai, izan korrika Euskal Herria, eta esan bai euskarari, esan zidan biak. Korrika izena, baina gero korrika Euskal Herria esan bai euskarari. Bai, orduan, garai hartan, ez genekigun oso ondo nola egin, eta bai euskarari noiz nola ordurarte Euskaltzain diako jagonsaileko parte bat ginen, bai euskarari hori Euskaltzaindiaren txat egin zena jarraitu nahi genuen, da horregaitik leloa hartu genuen. Naiz eta Euskaltzaindiak ezin genuela erabili, orduan esan bai euskarari eta orduan jarra lelo bardina. Eta horrela hasi zen leloaren asuntoa. Egia esan, orduan korrika orain normala ikusten da, baina orduan iluna barrean geunden. Horitxe bera galdetu nahi dizut, korrika sortu arte ez zegoen halako konturik, pentsatzen dut elementurik konplexuna hasieran izan beharko zela, korrikaren berri ematea, baimena eskatu behar zitzaion horri, laguntza eskatu behar zitzaion horri, edota kilometro erosi bertzuenari. Bueno, laguntza, bai, korrika lagun gero inventatu zen, bai, baina laguntza eskatu genuen AEKari. Lehen korrika hasikeran AEKak organizatu zuen.
euskaltegien inguruan zegoen jendea, eta gero, baina lehen korrikan bertan ere, hasi ziren sortzen korrika batzordeak herrietan, igual gau eskolarik ez zegoen, baina korrika batzordea bai, beste batzuetan gau eskola txikia zen, da berak ezin zuen eraman, eta montatu ziren korrika batzordeak herri. Azken batetan horrek atara zuen korrika aurrera. Hori izan zen. Horre, lehenbiziko korrika hori, ez daki Xabierzuk ezagutu zenuen? Ezagutuko nuen baina 4 urte baino ez nituen, eta ezer gutxi gogoratuko dut, bai gogoan dut, eta beti izan dut hor buruan, Iruñan, udal ikastoletako ikasleok, korrika txikiaren bueltan batzen ginela Gaztelu plaza, eta harra igotzen ginen, D-ereduko eta udal ikastoletako umetxoak, Gaztelu plazara korrika txiki egitera, eta Gaztelu plaza lepo goratzen dut, txikien nintzen, eta alako horitzapenak ditut bai. Urtsa, kaso zuk gehiago gogoan izango duzuna izango da, korrikako mezua lekukoan ez zela lehenbiziko kilometroan sartu. Nolatan notu zitzaizuen mezua sakanan sartzea? Oso errez, ez genuen pentsatzen mezurik sartzea testiguan, argi eta garbi. Da, korrika asteko zela, edo astear, edo lehen egunean, enaiz gogoratzen, baina oso azean, jendeari okurritu zitzaion mezu bat sartu behar zela, antolatzaile, korrika batzordean, bate proposatu zuen, bai, mezu bat sartu behar da. Zegaitik mezua sartu behar den, nik kontra nengoen. Hori gogoratzen dut. Pentsatzen nuen ez genuela betetzen Remigio Mendibururen ideia. Remigio Mendiburuk egin zuen utxune bat, testigo barruan, eskultura horretan utxunea dago, berak nahi zuelako horrekin adierazi euskararen utxunea. Esan, ezer sartzeko pentsatua izan. Remigio Mendibururen partez, eta ez eta gure partez enkargatu genuenean. Baina, bueno, hola, ese polita tal, zerbait sartu beharko da, eta hor planteatu zen, zer sartu, eta orduan mezu bat sartzea edo zerbait simbolikoa, eta zerbait simbolikoa, azkenean erabaki zen, arregiren eskutitza Euskaltzaindiari, Jagonzaiari, Jagonzaia montatzeko, eta Euskalduntze helduen alfabetatzea bultzatzeko. Eta horrela jaio zen. Baina zegoen garai denborarik egiteko, eta orduan Satrustegik karta hori, ez dakit nok esan zion, Satrustegik berak sartuko zuela, baina sartuko zuen, bere herritik pasatzean, ze oinatin ondino ezekien ez sartu behar zenik. Hori izan da, gauza bat bestearen gainean, gauza oso berri batek ekartzen dituen arazoak, eta jende asko eztabaidan, eta neko asambleario ginen orduan, eta horrek akatzak ditu. Eta horrela izan zen, sartu genuen karta hori, sin más, argi zegoena da, eta guk hasieratik genuen argi, eta beti dugu argi, eta beti du aekak argi, korrika bukatzean, aekak bere bere diskursoa botako zuela. Reivindikatiboagoa edo gutxiagoa, baina bere diskurso reivindikatiboa botako zuela. Ze kanpaina azken batetan aekaren zazan. Eta gainera guk orduan kanpaina bat egitea pentsatu genuen, ez genuen pentsatu urtero egitea, hori geroago etorri zen. Eta heldu ginen egia desan, eta horrek berak zeukan modua parte biak lotzeko, parte nagusia utxunearekin, testiguaren parte biak lotzeko, Remigiok egindakoa, berak egin zuen eskultura bat, zuen egin zelan da milaka kilometrotan esku batetik bestera pasatzeko katxarro bat, o testigo bat, eta gero lurrera jausten dan, eta hori, ez zuen horrela egin, da korrika lehen testigoa, orain San Telmo Museoan dagoena, Donostian, apurtuta dago. Apurtuta dago, raja bat du, eta
eta poia jauzi egiten zaio, osea, ez da tarabea, jauzi egiten zaio. Orduan, hori, erabaki zen sartzea, berak sartu zuen sakanatik pasatzean, egun batzuk geroago, sakanatik pasatzen zala, atera zen karrerara, ja hitz egin da zegoen karrerakoekin, eta ez dakit karrerakoekin norbaitekin, releboren batekin hitz egin zuten, eta relebo horretan, zabaldu zen, sartu zen mesua edo karta hori, Arregiren karta, eta horrela jarraitu zuen, eta heldu zen Bilbora, eta heldu zen, jauzi egiten zala, zabaltzen zen oso errez, da nik zabaldu nuen argazki bat ikusi dute egunokaz, nuen ezagutzen argazki hori, baina baina egon den mobidarekin ikusi dut argazkia, eta hori ikusten da nik Julen AEK-aren irakurtzen, eta ni bere ondoan testigoarekin zabalik eskuan zer egin jakin gabe, ez? Eta hori da, guk nik ikusi nuenean, zenien Julen ez dago ezer, eta zer egiten dugu orain. Ezin dugu ezer egin, jarraitzen dugu ekintzarekin, eta jarraitu ekintzarekin zen, bigarren puntua, korrikaren diskursoa, eta hori egin zen. Akatza, ez genuen mikrofonetik esan, zuek, sentitzen dugu, hemen Arregiren karta bat, Ricardo Arregiren karta bat zegoen, eta baina galdu egin da bidean. Punto. Ez genuen hori esan, eta hortik etorri ziren gero egin ziren, egin ziren kanpaina guztiak, esaten guk egin genuela, borondatez, eta nahi genuela korrikaren sistema aldatu, eta politizatu, eta ekak nahi zuela korrika berea egin, korrika berea zen. Egia esan, hasi eta gero, herriak parte handi hartu zuen, eta orduan herriaren bihurtu da, urte eta zehar, baina, azken batetan, hasikerako ura, gure kanpaina zen, lehenengo ura. Eta, hori, ez dago beste misteriorik. Bai, hor, hain zuzen, lekukoa ere, ez da, guretzat dagian ez ezagutzagatik misterio handiagoa izan daiteke, baina lekukoaren sorkutzan, Remigio Mendibururen lan horretan, Juan Gorriti artistak ere zerresana izan zuen. Esan nuen bera, Remigio, lekukoa da komunikazio bat. Eta hemen baserritan da, hola xe bertan dinean, hau xe hartu eta esan dio, behira, hau da baserritan zen batxui pikatzeko eta txerri hiltzen zenean, da hola egiteko, odolkik egiteko, da. Hau da, lekuko bat, eta intzian, hau xin behut, eta eaman zean. Hortxe, Juan Gorritiren zergatiaren azalpen hori? Nik ez dut ezagutu, momentu hori entzuna diot, Juan Gorritiri inoiz, baina nik ez dut horrela gogoratzen. Juan Gorritik egin ditugu lekukoak, orain erabiltzen den lekukoa Juan Gorritik egindakoa da. Ja eskatu, gu joan ginen beraren gana, eta eskatu genion, erroskarekin eta zerbait indartsuagoa egitea. Hori eskatu genion. Eta zerbait gogorrago eta horrela egin du, eta da kopia bat, baina gogorragoa, eta ez dana jaustera. Landa guztire eskatu genion batzuk egitea, ez batzuk, ez padan. Eta beti eramaten da bat gehiago karreran, furgonetan edo lan. Osea, beti daude alternatibak gaur egun. Baina nik gogoratzen dut, eta berak esplikatuta, Julen eta niri, eta hori, eman zigunean katxarroa, testigoa, horrela planteatu zuen, esan zuen hau da euskararen utxunea ikusteko, eta hori, eta utza egin dut, eta da gizona alde batetik, emea bestetik, horrek figura biak, figuratxo estilizatu bi horiek, daudenak, danok ezagutzen dugu ja gaur egun nolakoa den testigoa, eta horrek zela gizona eta emaztea, eta barruan utxunea. Eta euskararen utxunea. Eta hori da, bere konzeptua, testigoarena hori da Remigio Mendiburuk esandakoa. Xabi, horre aipatuta, bi arte gizon, Remigio Mendiburu edota Juan Gorriti, korrikak baduena da ere bai, badela zerbait oso bisualak, askotan, edo beti kolore biziekin, nolako garrantzia dauka korrikan estetikak eta diseinuak?
Bueno, egungo jendartean igual bereziki badauka, eta jendea erakartzeko, jendeak nahi du jendarte bizi bat, koloretsua, argitsua, etorkizunari begira, eta horretan saiatzen gara, korrika bakoitzean, irudia zaratago ere, ni garrantzi gehiago ematen diot leloari. Leloari eta lelo horrek atzean dakarren mezuari, eta freskotasuna, gaurkotasuna, baina etorkizunari keinu bat ere izaten da, eta herri honen isla izaten da, eta, bueno, pues, oraingoan euskara gara leloa jarri dugu mai gainean, aurreko korrikatik nolabaiteko segida bat badela esan dezakegu, aurrekoan adierazi genuen argita garbi, arrotasuna duen herri bat bagarela, konplexurik gabe euskaraz bizi nahi duen herri bat garela, eta hori da oraingoan esan duguna, euskara gara, belaunaldi berriak fuerte datoz, belaunaldi berriek adierazi dute ere euskaraz biziko diren belaunaldiak direla, eta uste dut hori jendarte moduan zor diegula, eta horregatik pizkundearen beharra eta mai gainean jartzea arrotasun horretatik, herri arro horretatik, euskara gara izatera pasa behar dugula, bakoitza beretik, euskaldunak zein euskaldunak ez direnak, baina jendarte kohesionatuko batean, justuago batean, berdintzaleago batean, bizitzeko aukera izan behar dugula guztiok, eta hori pasatzen dela euskaldunon hizkuntza eskubideak bermatzetik, eta euskarak behar duen estatusa izatetik. Eta horretarako, hizkuntza politika berriak eta ausartagoak behar ditugu. Eta hori da behar duena korrikak, eta horretarako estetika garrantzitsua da, esan duzuen moduan, baina hori da Euskal Herria, kolore bizia da, eta hori da korrikak ekartzen diona Euskal Herriari. Eta urtsa, zuk nola ikusten duzu 2026 garran urteko korrikanen lelo euskara gara? Korrika honetan leloa, euskara gara, niretzat oso lelo polita iruditzen zait, oso polita. Egia da, gu gara euskara. Eta euskarak egiten gaitu. Euskara gure nortasunean euskara dago. Euskara ez balego, ez ginateke bardinak izango, beste batzuk ginateke. Izan gure nortasuna esan daukaguna, bakoitza daukana izango, beste bat izango zen. Ez dut esaten nobea, ez txarragoa, baina beste bat. Osea, zerbait bagara da euskarak egiten gaituelako. Orduan gu gara euskara. Hori oso ondo ikusi du, leloa oso polita da, oso polita. Karo, orain hauek, gazte hauek, ja gehiago dakite gu baino espertoagoa dira, eta hori, eta publizitateak asko aurreratu du, eta literaturak eta danak, eta orduan, lelo oso politak egiten dituzte, prestatzen dituzte urtero, oso politak. Elementu guzti hauekin geldituko era, eta azkenik horretaraziko dizuet, korrikako webgunean jartzen duen bezala, 107 egun, ordu bat, eta 18 minutu gelditzen direla, Xabier Gartzia eta Urtxa Arrasti, mila eskarko izonetan gurean izategatik. Zuei, bai. Eskarrek zuei. Historiak idatzitako gertakari eta mugimendu sozialetan musikak izandako paperaz ariko gara. Gramofonoan historia duten kantuak. Larun batetan, arratsaldeko 3:00, Naiz Irratian. Hamar minutu gutxiegi dira disko batek atzetik duen lan guztia azaltzeko. Musikaria. Egunero, eguerdiko 12 eta 4 eta gaueko 10. Naiz Irratia. Informazioaren aria.
Bueno, agurtu berri ditugu Xabier Gartzia eta baita Urtxa Errasti eta partekatuko dugu korrikaren 45. urteurrena edota heltzear den korrikaren 24. edizioa bera. Zer nolako espektatibak sorrazten dizkizue eta euskalgintzari eta euskalduntzari dagokionez, nolako rola ikusten diozue halako ekimen bati, Mikel? Bueno, ez dakit, nik uste korrikak beti pizten duela zerbait, ez? Eta kaso hori da bere ezaugarri nagusietako bat. Justu, Ricardo Arregi aipatu dute, eta Ricardo Arregi badu horre aipu nahiko famatu bat, euskalgintza mundu berrigintza da, gizagintza da, eta usteet korrikak nolabait, zela ekinbide bezala ere hori ere nolabait, isladatzen duela, ez? Baita simbolikoki eta estetikoki ere orain aipatzen zen, usteet, mundu berrigintzarako, ezinbesteko akuilua dela, ez? Eta esaten dut pizgarria dela, besteak beste korrikak badulako bertute bat, eta da zerbaiten parte sentiarazten zaituela, ez? Eta usteet deno degula horren premia, eta zerbaiten parte sentiarazte hortan, hor denokri gehatu zaizkigula, hiltzatuta, zenbait irudi, ez? Esate baterako, lurretan korrikako furgonetari denak bultzaka, edo iaz, ez barkatu, orain dela 2 urte bidasoan, estatu frantzes eta espainolak inposatutako muga hori zeharkatzen, eta, euskera denen aterpe bilakatuz, uste hortarako sekulako gaitasuna duela, eta hori ezinbestekoa dela, ezinbestekoa degula gizakiok, zer esanik ez, neoliberalismoaren fase honetan badirudien bizitza eguneroko, ez dakit lasterketa etengabe bat bilakatzen dela, eta ezinbestekoa du baita ere, euskalgintzak eta euskaren aldeko borrokak, jendearen atxikimendu hori lortuko balin bada, eta kolektiboki, zenbait urratxe bultzatuko balin badira. Beraz, usteet, korrikak denoi zerbait pizten digula, eta nire espektatiba orain ere zerbait piztuko duela. Eta gero hor badago beste erronka bat, eta da, euskararen ezagutzaren unibertsalizazioa, eta hor helduen alfabetatzeak jokatu behar duen papera, ezta? Eta hor usteet, jada korrikaren aurkezpenean bertan ere, lanlerro batzuk identifikatu zirela, eta maigainean jarri zirela interesgarriak izan daitezkenak, ez? Alde batetik, nola sentiarazten den euskara ikastea geroz eta beharrezkoagoa dela, hemen, badago hor sekulako asimetria dago, ez? Esate baterako Estado espainolean, konstituzioz espainola jakitea beharrezkoa da, derrigorrezkoa da, eta euskara ikastea hautazkoa da, ez? Beraz, nola egiten den, eta hor dago orain, ez? Lanetako, hizkuntza eskakizunen auzi eta beste zenbait auzi, nola egiten den sozialki, euskara ikastea eta euskara erabiltzea geroz eta beharrezkoagoa izan dadin, eta hortarako ze politika publiko egin behar diren, ze hizkuntza politika egin behar den, hor dago gako hundietako bat, eta bestea da, beharrezko egiteaz gain, euskara ikasteko bideak nola erraztu daitezken, bai ekonomikoki, eta hor proposamen interesgarri bat egin dute, esanez, herritar bakoitzak 2000 orduko poltsa bat izatea euskalduntze prozesu osorako, denboraren faktoreare hor sartzen da, nola albidetu nahikoa baliabide ekonomiko, nahikoa denbora, denek euskararako bide hori egiteko aukera hori izan dezaten. Beraz, uste hor daudela mai gainean bi erronka potolo, eta hori danari bultzada baten bateko, eta bestelako hizkuntza politika bat aldarrikatu, eta labait akuilu lana egiteko ere, ezinbesteko izango dela urtengo korrika ere. Agutki? Hor, aipatu da, duela 45 urte antolatu zen lehendabiziko korrika, eta oraindikan ere beste korrika bat egiteko premia eta beharra daukate, ez? Korrikak bi funtzio ditu, bata da euskararen aldeko kontzientzia suspertzea, eta beste aldetik dirua biltzea, ez? Eta lehen aipatu da, korrikak baduka dimentsio komunitario bat, ez? Mobilizatzaile bat, eta poztasuna ere sortzen duena, hor badago ikerketa bat egina izan dena, psikologia sozialean EHUn, zeinek demostratzen duen, korrikan parte hartu duten pertsonek ongizate psikologiko eta emozionala sentitzen dutela korrikan parte hartzen duten bitartean, baina baita ondoren ere, ez? Eta korrikan parte hartzeak agerian uzten du, badagola herri bat, badagola identitate kolektibo bat, badagola herri bat martxan dagona, mobilizatzen dena, mugitzen dena,
Eta horrek enpoderamentu delako bat ere eragiten du, eta horrek postasun bat, eta indar bat ematen du momentuan bertan eta etorkizunean ere, ez? Orduan, argi dagoena, azken 45 urteetan pausoak eman direla, instituzionalizazioan, hizkuntza politikan, baina oraindikan gabezia daudela. Orduan, argi dagoena da, Euskal Autonomia Erkidegoan importantea baldin bada, EKaren rola areta importanteagoa da Nafarroan, eta areta importanteagoa oraindikan Ipar Euskal Herrian, non hizkuntza politikak ez daukan pisu bera eta garrantzi bera, ez? Eta horrek esan nahi du, azken finean, gizarte zibileko eragileek berebiziko garrantzia eta premia daukatela, ez? Argi dagoena da, azken urteetako evoluzioa kontutan hartuta, eta hor batez ere referentzia egingo nioke evoluzio demografikoei, Ipar Euskal Herrian jadanik komentatu izan dut, urtero 3.300 pertsona gehigarri datoz, gehientsuenak Frantziar estatutik, gehientsuenak adultoak, eta horiek ez dira eskolatik pasako. Orduan galdera da, nola egin pertsona horiek euskalduntzeko. Eta AEK bezalako erakundeak berebiziko garrantzia daukate eta premia daukate alor horretan. Zer gertatzen da, AEKak jasotzen duen finantzamentua ez dela nahikoa, azken finean bere jarduna aurrera eman izateko, bertan lan egiten duten pertsonek ere, soldata duinak ukan ditzaten eta lan baldintza duinak ukan ditzaten, eta batez ere eskaintza orokortzeko eta herritar orok aukera izan dezan denboraren aldetik eta finantzamentuaren aldetik euskara ikasteko baldintza egokietan eta horren bitartez lortuko litzateke universalizazio prozesu bat. Horretatik urruti gaude, baina hala eta guztiz ere azken urteetan aurrera pausoak eman dira. Adibidez, Eusko Jaurlaritzak adibidez finantzatu egin ditu tramo batzutan doain ikasi ahal izatea eta urte batetik bestera matrikulazioa 30% joko da. Horrek esan nahi du variable ekonomikoa ere importantea dela. Eta horrek esan nahi du hizkuntza politikak zeresana eta zeregina eduki dezakela horretan. Eta hori 3 eremu politiko administratibotan. Beraz, iruditzen zait, elementu hori funtsezkoa dela. Eta maiz, hizkuntza politikari dagokionez, lehentasun eman zaio luzaroan batez ere lehen eta bigarren mailako irakaskuntzari. Eta horrek, ahalbidetu du, 80. hamarkadaz geroztik, Euskal Autonomia Erkidegoan adibidez, sortu diren 300.000 euskal hiztun berrietatik 200.000 hezkuntza sistemari lotuak izana. Baina horrek ez du kentzen, horren alboan badagoela beste realitate bat, eta da azken finean helduak euskaldundu behar direla. Eta lehen emigra esan duen bezala, Espainiar Konstituzioak ez du esaten euskara ikasteko obligaziorik dagoenik. Berak horrek esan nahi du, areta hizkuntza politika proaktiboagoak eta anbiziotsuagoak behar direla fenomen hori konpentsatzeko, eta horrek esan nahi du, azken finean, doakotasuna adibidez integrala izan beharko litzatekeela, eta beste aldetik, euskara ikasteko posibilitatea egon beharko litzatekeela lan orduetan. Formakuntza iraunkorraren baitan sartu daiteke, dispositiboak daude, finantzamendu publikoa horri dedikatzen altzaio, eta horrek ahalbidetuko lieke edozein pertsonari bere lan orduen bitartean azkenean euskara bere ikastea eta gainera doainik. Eta horrek bai sortuko lituzkela baldintzak helduak euskalduntzeko. Goizeko 10 gutxi dira eta zuzenan egin beharra dugu salto urrengo aipagaira. Horretarako, hain zuzen, aipatuko dugu, Bizipoza eskolako kidek atzo Eusko Legebiltzarreko hezkuntza sailean egin zutela agerraldia, bertako kidei elkarlana eskainiz, eta bertako agerraldi honetaz zein Bizipoza eskolari buruz ere hitz egiteko gurekin daukagu goiz honetan Luis Malandaluz. Egunon? Egunon, bai. Beno, jakine dugu, nola joan zen atzoko agerraldi hori Gasteizko Legebiltzarrean? Ondo, han zeuden alderdi politikoek, harrera ona izan zuten, nik uste dut ondo ulertu zutela gure eskaintza eta pixka bat Bizipoza eskola inguruan sortutako material guztiak, ez? Pixka bat hor saiatu ginen aipatzen eta azaltzen nondik sortzen diren material hauek, pixka bat Bizipozan dauden elkarten eskutik sortzen direla, familiok eta nolabait hor elkartetan gaudenok bizi duguna eta dakiguna bitarte, hor material batzuk sortu ditugu, bai eskolan landu ahal izatekak, bai eskolaz kanpo, aisialdian, edo bertso eskoletan, edo euskaltegitan, edo eremu formaletan eta eremu ez formaletan ere. Eskaintza doakoa da, hori argi dugu, material guztiak irekita daude gure web orrian,
biziposaeskola.eus, eta erregistratzearekin, baina hor irekita dago guztiontzat. Hezkuntzari lehenengo eta atzo agerraldi honetan, hezkuntza batzorde honetan, gure eskaera zan, hori eskoletara, EAEko eskola guztietara eta instituto guztietara, eta helarazteko hor bai beharko litzatekela pertsona bat edo pare bat eskola joateko, azaltzeko, hau da, material hau ezin da bidali eskola guztietara e-mail baten bitartez, eskoletara, eta ni irakasle izan nazu urte askotan, 1000 gauza heltzen dira, eta gure asmoa da, material eskaintzea bai, baina azaltzea, aurkeztea, pilotaje bat provokatu, eta jendeak ikus dezala, erabili. Hau da, elkartetan bizi ditugun egoera hauek, ikasgeletan emoten dira, noski, eta orduan irakaslek tresna modua izan dezaten eskura gai hauek bere ikaskideekin tratatzeko moduan, hori izan asmoa. Bain zuzen, aipatuko dugu, Bizipoza eskola ere badagokiola, hezkuntzan inklusibitatea eta herri inklusibo baten sustapenari. Zer nolako balioak lantzen dira material honen bitartez? A ber, Bizipozako elkarteetan, elkarte mota ezberdin ugari dago. Adibidez, ni nagoen elkartean, gaixotasun arraroen inguruan ari gara, beste batzuk familianistasuna, kulturartekotasuna, heriotza. Ordan, balioak dira apur bat gure seme-alabontzat mundua guztiontzat beharko lukela. Sarritan bizi izan dugu gure seme-alabak ikusezinak direla, bai hezkuntza sisteman, osasun sisteman, gizarte sisteman, gure seme-alabek ez dute jokatzen gainontzekoen liga berean. Orduan, hor, bai pertsonalki familiak, bai gero batuta elkarteetan eta elkarten bitartez, gero Bizipozaren bitartez, eta orain, Bizipoza eskolaren materialen bitartez, guk nahi duguna da, neskamutila hauek bizi duten egoera, eta bere ingurukoek, sarritan ez da gure seme-alabek duten egoera, eta sarritan ez dago zeregina handirik hor, baina bere ikaskideek, bere ingurukoek ulertu behar dute, jakin behar dute, zer dagoen, zer ez, zer egin daiteken, zer ez, eta hurbiltasun hori, eta hurbiltasun horrek ikusgarritasun bat emango lioke gure seme-alabek bizi duten egoerari, ez? Oda, balioak dira, elkartasuna, hurbiltasuna, ulertu zer gertatzen zaion neskamutil honi. Batzutan izan daiteke heriotzaren inguna, zekao, gai batzuk nahiko tabu izan dira gure gizartean. Heriotza, familia guztiek dute heriotza, hurbilago edo urrunago, baina denok izango dute. Horren inguruan ere, neskamutilekin eta umeekin hitz egin daiteke, era baikorrean, zekao, Bizipozak beti planteatzen duena, eta gu horrekin oso ados gaude, beti alde baikor batetik ikusita, ez? Zeia ze betaurreko jartzen dugun, gai gogor edo latz baten aurrean, ze betaurreko jartzen ditugun, ez? Minbizia adibidez, Bizipozan, minbizian inguruan lan egiten duten elkarteak daude, ez da gai erresa, umeekin eta neskamutilekin jorratu alizateko, baina oso ugaria da gure gizartean eta ikasgeletan ere, ez? Zergaitik ez betaurreko baikor batzuekin eta irriparre batez alden neurrian, naizta sufrimentu egoerak izan, hori dudarik gabe. Baina, bueno, hori da apostua, ez? Orduan guk sortu ditugun material batzuk, beti pedagogikoki begirada baikor batetik, gai horiek, naizta gai gogorrak izan eta batzutan negarra eragiteko moduko gaiak izan, izkutatzeak ez du laguntzen. Eta hori izan da gure erronka, ez? Eta hori da gure eskaintza, eta iruditzen zaigu hezkuntza sistema proposa dela hori zabaltzeko, edo bintzat zabaltzen laguntzeko, eta irakasleek tresna bezala eskura izan dezaten.
Eta intzuzen lanketa horren bueltan, tailer ezberdinak gauzatzen dituzu eskoletan. Tailer hauek egin ostean, nolako emaitzak edo nolako ondorioak nabaritzen dituzu ikasleengan? Begira, material hauek publiko egin aurretik, noski, eskola ugaritan, EAEko eta Nafarroko eta Iparraldeko ikastetxe batzutan pilotajeak egin ziren. Eta hortik jaso dana izan da alde batetik. Irakasleok zelako balorapen baikorra egin duten, hau da, sarritan gai zailak izan arren asko lagundu diela pixka bat bere ikasleriarekin hori lantzeko, ikasleen aldetik oso balorapen onak izan ditugu ere. Hurbilketa hori baikorra izan da, eta hor pilotaje horretan jaso duguna izan da material hauek oso lagungarriak izan direla, ikas komunitate osoan, gai sarritan oso latzak, oso gogorrak, oso sufrimendu handia sortarazten duten gaiak, landu eta horiengan hurbilketa bat egiteko, ez? Pilotaje horretan ibili ziren ikastetxe publikoak, ikastolak, itunpeko ikastetxeak, bai EAEkoak, Nafarroakoak eta Iparraldekoak. Eta hor egon da pertsona bat, bi urte eta erdi, 3 urtetan, jotake materialak fintzen, materialak sortzen sarritan, eta pilotaje hori egiten, ez? Horregaitik, saiakera hau, ez? Bizkabat nik uste dut material hau, irakasle guztien. Irakasleari naiz, atzo hezkuntza batzordean egon garelako, baina ez da bakarrik irakasle. Batzutan, bertso eskoletan jorratu dituzte gai batzuk, aisialdian ere bai, esan nahi dut euskaltegi baten. Da material bat euskeraz eskaintzen dana. Ni irakasle moduan egon naiz urte askotan, eta lehen halako egoera baten aurrean, egiten genuena San Googleen begiratu. Baina San Googleen begiratuta, zer aurkitekotan, beti ez ala aurkitzen, beti edo gazteleraz edo ingelzez zegoen. Gure eskaintza da, material hau euskeraz, biziposak hori du helburu ere, gure herrian, eta justu orain hitz egiten egon zarete euskalduntzearen inguruan, ez? Gure uste garrantzitsua da, gure herrian apostua begitea euskeratik eta euskeraz. Orduan, eskaintza hor dago, oso harrera ona eduki genuen, ez dakigu horrek eraginik izan dezaken, ez dakigu noraino. Ikusi beharko da, ze ibilbide duen atokoak. Hori da, ikusi beharko dugu. Eta hoiekin, amaituko dugu gaurko saioa, Luisma Landaluze, Bizipoza Eskolako kide, eskerrik asko gizonetan gurean izategatik. Zuei aukera eskentzearren. Eskerrak baita ere Mikel Urdangarin eta Eguzki Urteagari goizonetan gurean izategatik, nahi duzuen arte. Zuei, mi esker. Goizeko 10 dira Espainiar Estatuko Gobernuko Lan eta Gizarte Ekonomia Ministerioak argitaratu ditu Hego Euskal Herriko langabezia datuak eta hauen arabera langabezia tasa 1,04 jaitsi da Euskal Autonomia Erkidegoan eta 0,87 igo da Nafarroan azaroan. Itxaso Leon, egunon? Egunon Pei, egunon entzulei ere, Euskal Autonomia Erkidegoko pertsona langabeak irailean, baino 1.123 gutxiago izan dira azaroan eta guztira 106.486 lan eskatzaile daude. Gainera, iazko hilabete beraren aldean 1.408 langabe gutxiago daude, 1,1,30 gutxiago alegia. Nafarroan berriz, 253 langabe gehiago daude aurreko hilaren aldean, baina 971 gutxiago 2024aren aldean, 3,22 gutxiago beraz. Guztira, 29.212 langabe daude Nafarroan. Eta duela ordu bete ere aipatu dugu informazioaren eguneratzean, Ernaik salaketa ekintza egin berri duela Dantxarineako aduanan. Aktibazioa astea iragarri du horrela independentziaren aldeko eta espainolismoaren aurkako ekintzekin. Ernaik ohar baten bidez jakinarazi duenez, astelen gauean ekintza bat egin dute Dantxarineako aduanan, ekinez egina gazteok independentzia kanpainaren barruan Euskal Herriaren baitako mugak salatzeko asmoz. Gazte antolakundeak jakinarazi duenez, lehenengo ekintza honen ostean hasiera eman dio aktibazioa
informazio asteari esan bezala. Abenduaren 1 zazpira bitarte, independentziaren aldeko eta espainolismoaren kontrako ekintzak egingo ditu herri eta hirietan, eta baita maila nazionalean ere. Eta bestalde nazioartean, aipatu behar Donald Trump Ameriketako Estatu Batuetako presidenteak pasaden ostiralera arteko epea eman ziola jakin dugula Nicolás Maduro Venezuelako presidenteari herrialdea uzteko Reuters agentziak astearte honetan zabaldutako informazioaren arabera. Air Force One hegazkinean sartu aurretik kazetarien galderei erantzunez aitortu du Madurorekin telefonoz hitz egin zuela, baina ez du elkarrizketa horri buruzko xehetasunik eman nahi izan. Reuters agentziak aipatutako iturrien arabera, bi agintariek pasaden azaroaren 21 telefonoz hitz egin zuten. Elkarrizketa horretan Madurok Venezuela uzteko borondatea agertu omen zuen, hainbat baldintzaren truke, besteak beste beretzat eta bere familiarentzat amnistia onartzea, Ameriketako Estatu Batuen zigorrak bertan bera uztea eta nazioarteko zigor auzitegian bere aurka dauden karguak erretiratzea. Gainera, hauteskunde berriak egin bitartean eta behin-behinean Delcy Rodríguez presidenteordeak gobernua gidatzea proposatu zuen Madurok. Halere, Reutersen arabera, Trumpek errefusatu egingo zituen Maduroren baldintzak biek izandako elkarrizketa horretan eta esan zion astebete zuela Venezuelatik irteteko familiarekin aukeratzen zuen helmugarantz. Ultimatuma pasaden ostiralean amaitu zen eta biharamunean Venezuelako aire eremuaren itxiera iragarri zuen Trumpek. Eguraldia eta trafikoa naiz irratian. Trafikoari dagokionez ez dugu oso aipagai larririk aipatu behar, baina hori bai kontuan hartu errepide irteera bat izan da Gipuzkoa 51 errepideko lehenengo kilometroan, Donostia noranzkoan, eta bestalde Matxura ere N240 errepidean, 25. kilometroan, kasu honetan Bilbora bidean. Eta honekin, astearte honetako eguraldiaren iragarpena entzungo dugu, Ikeri Barluzea. Kaxkarretik hasiko da eguna astearte honetan, baina orduek aurrera ginala eguraldiak hobera egingo du. Egun sentian eta goizeko lehen orduetan fronte baten eraginez zerua hodeitsu egongo da eta euri zaparrada batzuk izango dira. Zaparradak mendebaldetik ekialdera mugituko dira, baina orokorrean ahulak izango dira eta ez da euri askorik espero. Gainera, eguerdi arratsaldeko lehen orduan frontea ekialdetik barrena aldenduko da, atertu egingo du eta azkar batean ostarte zabalak nagusituko dira lurralde osoan, eta arratsalde partean orokorrean nahiko eguraldi eguzkitsua nagusituko da. Haizeak mendebaldetik joko du, tarteka bolada bizi batzuekin. Temperatura minimoek dezente egingo dute gora eta 1 eta 10 gradu bitartean errendituko dira. Maximoek aldiz behera egingo dute, goietan aire hotzagoa sartuko duelako. Kantauriar isurialdean 11 eta 13 gradu bitartean errendituko dira maximoak. Eta hego isurian 9 eta 10 gradu zazpi eta 10 gradu bitartean markatu. Temperatura freskoenak Araba eta Nafarroa erdian neurtuko dira. Altuenak aldiz kostaldean. Oso, no, xehetasun guzti hauekin aldituko gara. Eskerrik asko Itxaso. Eskerrik asko Pegi. Eta joan aurretik agurtuko ditugu bigarren kafeako kideak, Goiuri Azeiza eta Iñigo Asensio. Egunon? Egunon, Pegi. Nolako kontuak aipatu behar dituzu gaurkoan? Bueno, Aitor helduaien etorriko da, BBK Mendi Film Bilbao Bizkaia jaialdiaz hitz egitera. Bueno, urtero etortzen da gure gana eta horten ere gonbidatu nahi izan dugu, jakiteko, Mendi zineman zer ari den gertatzen. Horrez gain, Eukene Larrarte ere etorriko da, eta irakurri beharreko 50 liburuen zerrendaz hitz egingo digu, Babeliak argitaratu du, eta gauza eta aitortu behar dizut. Nik 50 horietatik soilik 6 irakurri ditut. Eta nire ondoan ditudanek ez dakit... Gutxia guztu dut. Horrelako zerbait, eta eskerrak obabakoak dagoen, eta horrek ere media igotzen duen, baina bueno... Tira, horren inguruan ariko gara, bestalde lehen aldiz berriro podcastaren urrengo atala entzungo dugu, Pablo Zurutuza musikariaren eskutik, eta, bueno, beti zela kontutxu gehiago ere izango ditugu. Oso, ondo, proposamen guzti horiekin geldituko gara gaurkoan, eskerrik asko? Eskerrik asko zuri. Eta gure partetik besterik ez, joateko tenora dultzaigu. Ondo segi, aio! Naiz irratia. Naiz irratian, bigarren kafea.